Gogoratzen ditut Pokemonen kartak. Horregatik. Oiek bai. Belaunaldiaren araberakoa dira, nago tartan harramatu gintuen. Egongo, agian gure sasoian, Pokemona bai, baina Operazion Triunforenak egongo ziren? Ui, noski bai, ez gara Bai, jartan txiklearekin egindako kromoak, ez? Hori ez ziren? Txikle bat egin ziren, ez da? Egin zuten mertxa, ez dakit urratu zitzaien guztia eta gehiago. Lehenengo edizio horretan, Nik esango nuke txikle egin zirela. Bai, uste dut txikleak ere egin zirela. Bai, olako txikletako pegatinak ere berak ziruen, Egia esan aitortuko dizu. Txikle txarrak izaten ziren. Bai, horrela aiaringo gortzen direnak. Ba, txikle txarrak. Osea, pegatina zutenak ziren txarrak, claro, koste murreztu behar zen. Berdin balio zuten, ez ziren garestiagoak. Hortaz, pegatina baldin bazuten, bai. Bai, egia esan lehenengo Operazion Triunfoko edizio hori bai izan zela buma. Ni egia esan, azken honekin naize askorik enteratu, atzo izan omen zen finala. Itxaso Leonek seguru ikusi duela. Bai, Salvador Itorri natzai esaten pizkat ajearekin nagoela, aje emozionala, baina baita ere fizikoki nekatuta, ez? Atzokoan Operazion Triunfo ikusteaz, gaur oso ondo ongo litzateke Iraia hemen nirekin egotea komentatzen, nik uste besteok berdin geratuko ez daretela, baina bueno, baina bai egarren nahi nuela apur bat, bai gainera, ez dakit, ez pentsatzen duzuen horlako saioetaz, ikusi izan duzuen, jarraitu izan duzuen noizbait alako realitiren bat edo antzekoren bat. Ni behintzat oso jarraitzailea naiz, justu honen, Operazion Triunforen oso jarraitzailea naiz, bide batez, irabazti duena da Sevillako atletik zale bat, esan behar nuen, bai? Hola, nire kuriositate moduan, ikusi ez duzuen ontzat, eta gainerakoan, ezer gutxi komentatu dezakete, esan bezala, Iraiako adakit jarraitu duela, baina gainerakoek, bueno, ez dakit ze pentsatzen duzuen. A ber, nik jakin eski berriz ere oso zarra bezala geratuko naiz daina. Operazion Triunfo ezagutzen dut bai, ez dut sekulan horla ikusi interesik eduki. Gaur-gaurko zegia da baita, itxaso, nik normalan gau ezek telebistan ematen dien gauzak ez ditu dala ikusten. Eta gehienez ere atzo, badidez Winter Seriesa ikusiko nun, ez aipatzea inor mesadez ezin izan zen emaitza. Baina niri Operazion Triunfo gatik galetzen diatenean, badakit egon dira beste 11 edizio, tartean geratu zala, baina nietzak oraindik handia triunfitoak, Rosa de España, Txenoa, David Bisbal, eta... Nik 3 edizio. 3 edizio uste jarraitu ditu dala. Gehiago egiari zor, gehiago horik ez. Bide batez, La Vozen, Euskal Herritar badago finalean. Oian Aristizabal. Final erdia larun batean izan zen, eta... Nondarra? Esango nuke Donostiara, baina ez ausartzen gehiago, Gipuzkoarra esango dut, bada espada. Bai, ze, bueno, justu ezagun bate familikoa, eta batea esaten dit. Aizu, nire lehengusua final erdietan dago. Oso ondo. Eta larun batean finalean sartu da, zorionak. Eta horrengoa irabazte baldin badu, orduan ja esango da. Eta telefono bat daukatu. Izango da horrengo galdera, baina. Ekarriko zenuke, bai, La Vozeko irabazlea musikariara. Zergatik ez? Bai, ondo. Zergatik ez? Esare dut, lehiaketa garrantzitsua garrantzitsua dira ziduen pertsona bat bezala. Nik talentotan, bueno, egia da, Juantxo Arakamak behin elkarrizketatu nolan gogoeta bat egin zuela, eta horra arrazoi faltarik ez zuela. Talent showak zirela talent show bezala deitu beharrak aso, ze talentua baino gehiago dela kantatzeko gaitasuna. Besten kantuak abesten dituzten pertsonak saritzen direla. Eta askotan hori baino gehiago. Bai, ez sorkuntza. Eta horra arrazoi osoa du. Askotan pertsonajeak ere ematen duen, ez azkenean ahotsarena askotan bigarren plano bat. Baina sorkuntza ez dela. Hori da. Egia da... Interpreteak dira. Hori da. Egia da, Operazion Triunforen batean, pieza propiorik abestu duenik badagoela. Bai, batean gertatu da. Oso arraro izan da hori. Lehen da biziko edizioan, adibidez gertatu zen hori. Lehen da biziko edizioko ere zerkia, Juan Camusek sortu zuen. Bueno, ere zerkiak haiek sortzen dituzte beti. Operazion Triunfoko bigarren edizioa gainera etzuen galdakako neska batek irabaziolako zen. Bai, duela gutxi komendatu genuen gainera. Ainoa Kanta la Piedra irabazi zuen. Kanta la Piedra. Baina jende asko ez da gogoratuko joan zelako Eurovisioara. Ikusten ba, goratzen da. Hori da bez. Hori esan dut. Bale, barkatu. Eta ez Operazion Triunfoko irabazlea. Egin zutelako barne lehiaketa bat. 3 kantu zeuden, uste dut 3 finalistenak.
eta finalistetako bat. Bai, normalean, Eurovisioneko ordezkaria Operación Triunfotik atera denetan, normalean ez dator bat irabazlearekin, aparteko sailkapen bat egiten dute. Uste dut lehen da bizikoan gainera antzeko zerbait zela berez baita, ez? Barne lehiaketak ontzen ez da? Edo zuzenean eraman zuten, ez dakit. Bueno, bai, egia da Rosa egon zela, ez? Bai, Rosa joan zen, baina nik uste dut hor Corazon Latinorekin eta izan zela. Bai, egon gozten Eta nik uste dut Corazon Latino eraman baldin bazuten, ojo. Corazon Latino... Corazon Baina hori Rosa de... Ez, Rosa kabestu zuena da, Europe's living... Esaten ari izena dela egiten zutela barne lehiaketa. Bueno, aurten ez dute... Bakoitza bere kantuarekin. Aurten edozen kasutan arazori ez dut edukiko. Nor bidali. Ez da Operación Triunfotek egiten dagoeneko. Aurrekon irakurri nun, ezakit serio izango den edo ez, baina Errusian baloratzen ari direla mundial eta Eurovizio alternatiboak egitea. Bai. Baloratzen ez. Dagoeneko esan da, daude ze herrialde partaide egongo lirateken eta guztia esaten ari dira. Bai, balio ofizialek ez dukela. Ez dukela balio ofizialek izango, ez da gizer. Ez duke balio ofizialek izango Europa, baina Rusian bai. Asko ez diote importako horrek. Bai, beste... Gerra hotza, hori da gerra hotza, Zein herrialde gongo lehateke bertan ordezatuta? Asmatu! Errusia, Venezuela eta horrelakoak, ez? Claro, nola dira, brikak. Bueno, bai, karo. Claro, brikak eta briken lagunak. Claro, hori da kontua. Ez dakit ze pasako den. Bestela ere goi, Eurovisioa ez da Operación Triunfoko ez dira joatena, Ez? Benidorm Fest. Bueno, bai, egia da, Benidorm Fest. Berreskuratu egin zen. Eta da horrekin. Benidorm Fest egin egingo da. Bai, ostras, oso urkulu beratu zaitu hori. Baina... Egingo da, ze urkulu. Baina, Baina, joan. Bai, egingo da. Egingo da, baina ez dakit oso ondo... Oraindik ez dut ulertu uste asmorekin, edo... Benidorm Festek baduelako bere ibilbide propioa, San Ramoko festivalak bezala xe. Bai, hori uste nuen, baina... Ez galtzeko, berreskuratu zuten ez, behin berreskuratu dutela, orain hiltzen ez dut utziko Israelen gatik. Vale. Hori da kontua. Ez dakit dena da, Eurovision Junior egon da, Tifilizin. Bai. Espainia joan da, Israel egon da. Ez dakitena, akaso hor, babesen nagusia ez da Israelekoa? Berdin du, Israel egon da. Zabati dara, perez. Esan ez dakit. Zut jarraitu. Justo, izan zen, albiste eman zuten egunean, etzoala Espainia Israelen presentziagatik Eurovisiora, bukatu da albistegia, eta Euro Junior. Eta izue, baita hemen boikotorekin gabiltzala gogor, eta berriz ere kirolera salto eginez, badakizue Israel taldea desegin dela, desagertu dela, bueno, Iniestak erosi duela, baina aurrekoan baita ere gogoratu nuen gauza bat, eta hau desente gertuagotik ukitzen gaitu, badagola inversore berri bat, Movistar Timen, talde nafar horretan, eta Israel darra da. Eta dirutza sartzen ari da. Hau ja, komplexoagoa da, ze baitu gorgul ordezkari desente, baina pixket nola baita ere hipokritera. Unzuek egin du. Hori da, nola da pixkat feudalismoa. Aita erretiratu eta semea utzi du. Semea jarri du? Bai. Claro, Eusebio Unzue, ez dut badakizu ere zuek, ez du zertan jakin, eta entzulak ere ez du zertan jakin, batxeren. Movistar, Banesto, beti danik. Reynoldsetik, Reynoldsetik. Berrogei biblia. Eta da, Unzue atezainaren anaia, bide batez. Eta, gauza da, hori, erizela semea zahartzen taldean. Eta ikusten baldin bauzu, el dia menos pensado, semearen gatik, gauza politik ez dute esaten. Eta orokorrean semearen gatik ez dute esaten dute, aita bueno, baina semea kaso ez dela egokiena, nesken taldea zuzendu zuen, eta bar. Eta esaten zutenean, honek ja ez du grazia bukatzen ari da, txiste bukatzen ari da, aitak erretur hartu eta semea jarri du bere tokian. Hortaz, horrelako kontuak. Horrelako kontuak, goizeko 7 eta 58 minutu bitan. Israelek ez du parte hartu Euro Juniorren. Eurovision Junior. Euro Junior aurreko azan kendu zutena. Ez da gauza bera. Ez, uste dut, alako... Honetan nolabait aurren eskubideak bermatuagoak omen daude edo Espainiak utzi zuen gaina Euro Junior garaian. Bai, Espainiak aldin zuen Euro Juniorretik. Nik ekarri dudana beste gauza bada, eta ez da gizuen eskubideak errespetatzen ditudan.
want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Bueno, batek idatzi dira, garaia zen, karo, aurten tardatu egin dut. Normalen irailan eta hola gartzen nuen. Noiz? Irailan. Bueno. Nik ez dakit zergatik uste nuen ja, hau momentu hau pasata zenutela ja tertuliaren batean. Nik behintzat ez dut ekarri, ez dakit beste inork ekarri duen, joarrek ez dakit. Niretzako gabonak benetan ez dira hasten Nicolás Maduro, esan arte hasten direla, iaz Venezuela. Horatuko duzu, urri hasieran hasi zirela. Hartan ez hasi dira. Uste ez dut zaiela. Hortik, ez? Iraila urria, Ez, aurten ez dute dekretatu, ziur asko okupatuta delako Karibera begira, baina. Bueno, auskalo. Gabonak netzako pixkat hasi dira. Berandu, hortan, Ostras, beti gabon usainean. Bostakit, egiari zor. Basta horretan, kaso bukatzen delako. Bostakit, egiari zor, baina... Zuk bukatzen ez du. Bukatzen delako, bostakit. Gabon girazten delako. Orainik egun batzuk falta dira, gabonak heltzeko, goizeko 8 pasaberri ditugu, egun hona izan... Berdin. Aur. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira, lanbide arteko gutxieneko soldataren arteko greba orokorra deitu du Euskal Herriko gehiengo sindikalak. Greba orokor batera goaz, besteak beste ere bai, ate guztiak itxi dizkigutelako. Martxoaren 17an jarduna eteteko deia egin dute, aldarrikapenak bizi duen blokeo enpresarial eta instituzionala gainditzeko. Zaloa Badiola, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleo, Konfebasketa zen patronalek negoziaketari uko egin diote eta Gasteizko legebiltzarrean EAJ, PSE, PP eta Voxek uko egin zioten 128.000 lagunek sinaturiko herri ekimen legegileari. Nafarroan uko egin zitzaion soldata propioa ezartzeko herri ekimen legegileari lurraldeak ez duela halako eskuduntzarik argudiatu zonek 18.000 lagunen babesa zuen. Sindikatuek nabarmendu dutenez, igoerak zuzenean eragingo du soldata arrakalan, ala gizartearen sektorerik zaurgarrian eta berretsi dute ere aldarrikatutako 1.500 euroak erreferentzia izan behar dutela gutxieneko pentsioa ezartzeko. Pedro Sánchez Espainiar Estatuko presidenteak 2027 urtera bitarte jarraitzeko asmoa duela berretsi du urteko balantzean. Erantzukizunez jokatzen ari dela adierazi du Europa une historikoan dagoelako. Que el mayor error histórico que se cometería en nuestro país es un gobierno de la derecha y el ultraderecha. Bazalantzati dira, gobernu bazkideak eta gobernua sustengatzen duten alderdiak, exekutibari eta PSOEren ezkerrari pausoak eskatu dizkio Gabriel Rufianek. Que deje de dar pena, porque no cuela. Y 3, que deje el y tú más, porque las izquierdas, nos guste más o nos guste menos, no nos podemos sostener en el y tú más, porque el y tú más es un yo también. Nosotros durante mucho tiempo dijimos que esto era una ofensiva judicial y mediática, como nos pasa a nosotros y nosotras. Con una diferencia, aquí se han encontrado cosas, ¿eh? Y repito, hombre, pedirle a la izquierda del PSOE, se llame como se llame, que haga de paracaídas y que trae con todo, pues tampoco. Arnaldo Otegik filtrazioen eta erabaki judizialen inguruan zehaztu du zuhurtziaz jasotzen ari dela ezagutarazi diren eskandaluak. ¿Hasta qué punto hay una hipérbole? ¿Hasta qué punto hay una exageración? Pues no lo sé. En cualquier caso, nuestra posición es clara con respecto a la corrupción. Siempre hemos dicho que Euskal Herria Bildu tiene una virtud y es que tenemos 0 casos de corrupción. Eta amaiera emango dio Xabier Sagredok BBK Fundazioko presidente gisa izan duen etapari. Sagredok berak adierazi duenez arrazoi profesionalengatik utziko du kargua. Duela 5 egun izan zuen bere azken agerraldi publikoa eta orduan nabarmendu zuen BBK dela Euskal Herriko enpresetan inbertitzaile nagusietakoa. 5.200 milioi eurotik gorako zorroarekin. Araba, Bizkaiako eta Gipuzkoako merkataritza ganberek iragarri dute EAEko barne produktu gordina 2% haziko dela helduden urtean eta enpresek helduden ikasturteari baikortasunez ekingo diotela.
Nazioarteari dagokionez, badirudi Ukraina hasi dela onartzen lurraldeak galdu beharko dituela, baina Errusiaren aldarrikapenak mendebaldeko bazkiden lakuntzaz apalduko dituztela espero du Zelenskiren gobernuak. Консультації з американською стороною. Prentsaren aurrean egindako adierazpenetan ordea, Zelenskik esan du aurrera pauso garrantzitsuak adostu dituela Ameriketako Estatu Batuetako bitartekariekin batera. Numerous conversations with President Putin of Russia, and I think we're closer now than we have been. Donald Trumpek azaldu du berriz Errusiak kontzesio garrantzitsua egiteko prest dagoela eta gerra amaitzetik inoiz baino gertuago daudela presioa berriz ere Ukrainar aldean jarriz. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko konturik? Goizetik autopilaketak ditugu AP8an 0. kilometroan Irunen, Baionako norantzan biriatuko muga horretan, jakina zazuen momentu honetan 9 kilometrotarainoko autopilaketak ere badirela eta bestalde ohiko autopilaketak ere baditugu Bilbo, Barakaldo, Leio eta Galdakao inguruan. Adi ibili beharko dugu goiz honetan A63 autobidean, zein A64 autobidean, gogoan izan, Beskoitzen ere laborariek bertako A64 autobidea itxia dutela. Eguraldiaren ondik norako guztiak, Iker Ibarruzeak. Eguraldi nahatsiagoa nagusituko zaigu astearte honetan. Goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta hodei hauek goizpartean han-hemenka euri pixka bat utziko dute. Hala ere, zaparradak irregularki sakabanatuta izango dira eta leku gehienetan ateri utziko dio. Arratsaldean antzeko joerarekin jarraituko dugu, baina euritarako joera zertxoet handiago izango da. Zaparradak gehien bat ekialdean botako ditu, Nafarroan, Ipar Euskal Herrian eta Gipuzko ekialdean, eta Kantauriar isurialdean momentu batzuetan bizi xamar ere botako du. Haizeak goizean egotik ahul xamar joko du, arratsaldean iparraldetik finkatuko da, temperatura minimoek bera ingo dute, 4 eta 11 gradu bitartean errendituko dira, maximoek aldiz antzeko baloretan jarraituko dute, Kantauriar isurialdean 12 eta 14 gradu bitartean, eta Ego isurian 8 eta 11 gradu bitartean, temperatura beroenetan freskoenak edo Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Jarraizpurua teknikan, abenduak 16 da asteartea. Informazioaren aria. Lanbide arteko gutxieneko soldataren aldeko greba orokorra deitu du Euskal Herriko gehiengo sindikalak. Martxoaren 17an jarduna eteteko deia egin dute aldarrikapenak bizi duen blokeo enpresarial eta instituzionala gainditzeko. Confebask eta zen patronalek negoziaketari uko egin diote eta Gasteizko legebiltzarrean EAJ, PSE, PP eta Voxek uko egin zioten 128.000 lagunek sinaturiko herri ekimen legegileari. Nafarroan ere uko egin zitzaion soldata propioa ezartzeko herri ekimen legegileari lurraldeak ez duela halako eskuduntzarik argudiatuz, honek 18.000 lagunen babesa zuen Emitxe Laguntza. Greba orokor batera goaz, besteak beste ere bai, ate guztiak itxi dizkigutelako. Horiek ala, elala, besteila, Siru eta Etxalde sindikatuek Hego Euskal Herrirako lanbide arteko gutxieneko soldata propio aldarrikatuko dute, helduden martxoaren 17an. Sindikatuek eskatu dute 1.500 euroko lanbide arteko gutxieneko soldata ezartzea Hego Euskal Herriko lurraldeetan eta horretarako langilean estatutuaren 27. artikulua moldatzea eskatu dute, Lakua zein Nafarroako gobernuek lanbide arteko gutxieneko soldata ezartzeko eskumena izan dezaten. Garbina Aranburu. Miseria ala borroka, hori da langilei ezarri nahi zaigun markoa. Eta guk borroka aukeratu dugu. Sindikatuek nabarmendu dutenez, igoerak zuzenean eragingo du soldata arrakalan ala gizartearen sektorerik zaurgarrienetan. Eta berretsi dute ere, aldarrikatutako 1.500 euroak erreferentzia izan behar dutela gutxieneko pentsioa ezartzeko. Bestalde, lanbide arteko gutxieneko soldataren igoerak gainontzeko soldaten gorantzko negoziazio kolektiboan iregina duela azpimarratu dute. Sindikatuek Nafarroan egin duten agerraldian UGT eta Komisiones Obreras sindikatuak zen patronala eta Nafarroako gobernuarekin bat egin dutela deitoratu dute ELA eta LAB sindikatuetako ordezkariek. Gure proposamenean aurrean jaso dugun erantzuna ezezko borobila izan da UGT, Komisiones, Nafarroako patrona eta Nafarroako gobernutik. Sindikatuek gogora ekarri dute herrialdeko pobrezia tasa 12tik 18ra igo dela ekonomiaren aro edakor batean. Eta Mikel Torreseaeko enplegu sailburuak elkarrizketaren aldarrikapena egin du gehiengo sindikala greba deitu ostean.
Nabarmendu du atentzioa deitu diola 3 hilabeteko epearekin deitu izana greba eta ondorioz 3 hilabeteko iraupena izango duten alderriak ikusiko direla onartu du. Euskal Autonomia Erkidegoko lanbidarteko gutxieneko soldata negoziaketa kolektiboaren bidez lortu behar dela nabarmendu du eta horretarako sindikatu eta patronalari deiekin die hitz egiteko eseri daitezen. Arabak akordioa izango du aurrekontuetarako Elkarrekin Podemos, IU eta PS eta EAJak akordioa sinatu dute. Gobernuak moldatzeko 31 milioiko moldaketa egingo dute eta koalizioaren arabera aldaketa hauen ostean aurrekontuek 180 graduko bira izan dute ezkerrerantz. Itxaso Leon. Astelen eguerdi honetan emandu horren berri ETB-biko enjake saioan ere koalizioko bozeramaile David Rodríguezek. Bueno, a lo que se ha abierto es una puerta a dar un giro de 180 grados a los presupuestos forales. Es un acuerdo para el año 26 que también afecta al 27 y al 28 con importantes partidas globales de 31 millones repartidos en los 3 años y para nosotros realmente esto muestra, digamos, un giro a la izquierda con una visión más progresista del mundo y del territorio y que realmente va a apoyar lo que son los sectores trabajadores y trabajadoras de la sociedad, también a los sectores más vulnerables, al medio ambiente y al feminismo. Son cuestiones que para nosotros son trayectoria estratégica absoluta para que Araba pueda ser un territorio, digamos, mejor, ¿no? De cara al momento histórico donde estamos, ¿no? Ildo horretan, Rodríguezek ohartarazi du legealdirako hitzemandako diruaren zati handi bat egoitza pribatuen eta etxebizitza komunitarioen hitzarmen berrira bideratuko dela. Joan den astean lortutako akordioaren ondoren gaindituta geratu zen negoziazioaren marragorria. Y creemos que estas partidas van a influir en cuestiones tan importantes como es el tema de las residencias, el convenio laboral de trabajadores de residencias, que quiero aprovechar también para felicitar a estas trabajadoras por su lucha de más de 6 años y a sus representantes, porque por fin y a través de este acuerdo que hoy se va a llegar, vamos a posibilitar una firma de un convenio laboral que se ha luchado muchísimo y muy necesario en Araba. Y son una de nuestras, digamos, prioridades absolutas a la hora de firmar este acuerdo. Etxebizitzaren arloan adostutako 21 milioi eurotako partidei balioa eman die 3 urtetan zatituta egongo da kantitate hori. Azaldu duenez, itun honek osatu egingo ditu zerga mailan etxebizitzarako jada sustatuta dauden neurriak. Alokairu eskuragarriko etxebizitza errazteko eta erreferentziako gehieneko prezioak ezartzeko. Akordioaren 3. puntuaren helburua etxegabetasunaren aurkako borroka da 3 urtetan 2,7 milioiko 3 partida berri eginez. 900.000 2026an, 27an eta 28an kalean etxerik gabe bizi diren pertsonei zuzendutako foru baliabide berri baterako. Gainera, adierazi duenez, berariaz premiazko laguntza humanitario bat adostu dute, zehar errefuxiatuekin erakundearen bidez ezarriko dena Salburuan pilatutako Maliko errefuxiatu taldeei zuzenduta 100.000 euroko aurrekontuarekin. Eta esparru politikotik ere nabarmendu beharra dugu, Pedro Sánchez, Espainiar Estatuko presidenteak 2027 urtera bitarte jarraitzeko asmoa duela berretsi duela urteko balantzean. Ez du, hauteskunde orokorrak aurreratze aurre ikusten eta aitortu du, akatsak egin dituztela, baina feminismoaren aldeko aurrerapenaren aurka daudenen leziorik ez duela onartuko alderdian izan diren jazarpen kasuen ostean. Sánchezek nabarmendu du, ez dituela hauteskundeak aurreratuko eta legealdia agortuko duela, erantzukizunez jokatzen ari dela azaldu du Europa une historikoan dagoelako. Que el mayor error histórico que se cometería en nuestro país es un gobierno de la derecha y el ultraderecha. Porque lo creo profundamente. Porque lo estamos viendo en otros países. Jarraitzeko ustea izan arren, Sumar gobernu bazkideak exekutiboaren aldaketa eskatu du. Ernest Urtasun Sumar mugimenduko bozeramalerentzat aldarrikapenak erantzunik gabe jarraitzen du. Y el Partido Socialista a día de hoy todavía no nos ha dado una respuesta clara en este sentido. Y hoy, en este sentido, la comparecencia del presidente del Gobierno ha sido insuficiente porque tampoco ha dado una respuesta a esta pregunta que nosotros hemos lanzado y que está todo el mundo esperando en la calle, que es qué se va a hacer a partir de ahora para relanzar la legislatura. Errezek goi mailako bilera eskatu dio Pedro Sánchezi, exekutiboari eta PSOEren ezkerrari pausok ere eskatu dizkio Gabriel Rufianek. Que deje de dar pena, porque no cuela. Y 3, que deje el y tú más, porque las izquierdas
nos guste más o nos guste menos, no nos podemos sostener en el y tú más, porque el y tú más es un yo también. Nosotros durante mucho tiempo dijimos que esto era una ofensiva judicial y mediática, como nos pasó a nosotros y nosotras. Con una diferencia, aquí se han encontrado cosas, ¿eh? Y repito, hombre, pedirle a la izquierda del PSOE, se llame como se llame, que haga de paracaídas y que trae con todo, pues tampoco. EAJarentzat ere Sánchezen agerraldi ez da nahiko izan. Etorkizuneko aurreikuspen faltaz kexatu da Maitan Ibinezar. Ez, uste dugu, alderdi barruen dekone egoeraren aurrean ganetik pasau dala, autokritika asko egin barik eta erabili dauzen argumentua kasu honetan aurrean deko zen PP eta Voxen kontra izinde, eta erdera esaten dan moduen elitu maz, guk uste dugu horretan gelitu dala. Ez dau esan bez, etorkizunean zer egingo dauen. Arnaldo Otegi Bilduko idazkari nagusiak ere esan du zurtziaz jasotzen ari direla PSOEren baitan ezagutzarazten dabiltzan eskandaluak, baina baita ere herri irratian eginiko elkarrizketa batean esan du Euskal Herriko agenda politikoa ernegatzeko eta desitxuratzeko saiakerak daudela. EAJko edo PSeko kargudunek berriki egindako adierazpenei egindako kritika ere azpimarratu du Otegik, hemen amorru giroa ezartzeko ahalegina ikusten baitu horiengan. Hay discursos en los que si tú quitas la voz, los transcribes y preguntas ¿quién ha dicho esto? Pues mucha gente se equivocaría, porque hay discursos que hace Ayuso, por ejemplo, permanentemente, que algunos tratan de copiar o de imitar. Y eso nos parece, desde el punto de vista político, muy poco sólido. Me parece que EAJaren atzera pausoei dagokionez, Otegik berretsi du Lakuako soziometroa dela EAJari ongi ematen dion inkesta bakarra. ¿Qué le iba a decir? Es la única encuesta que le da bien, es una cosa curiosa. Entre todas las encuestas es la que más le da. Bueno, vamos a dejar las encuestas para cuando toquen. Nosotros tenemos encuestas que no dicen eso. PSOE barruko krisiak markatutako estatuko egoerari buruz Arnaldo Otegik Pedro Sánchezen tesiturari buruz galdetu du, zer zentzu daukan gobernuan mantentzeak edo ez mantentzeak. Era berean filtrazioan eta erabaki judizialen inguruan zehaztu du zuhurtziaz jasotzen ari dela ezagutarazi diren eskandaluak. ¿Hasta qué punto hay una hipérbole? ¿Hasta qué punto hay una exageración? Pues no lo sé. En cualquier caso, nuestra posición es clara con respecto a la corrupción. Siempre hemos dicho que Euskal Herria Bildu tiene una virtud y es que tenemos 0 casos de corrupción. Y nos parece además que la corrupción, el clientelismo, el amiguismo, el enchufismo está haciendo un daño muy importante a lo que es la política en general. Y me parece que eso ya es un problema estructural. Eta Iatlatik Fundazioko egungo presidente eta Inigo Urkullu lehendakariaren ustetan, Frantziar estatuak Euskal Y-arekiko lotura geldierazten du arrazoi politikoetan oinarrituta. Zehazki, galderen txandan, Frantziako estatuarekiko trenbide loturaren gaia jarri da mahai gainean eta Urkulluk txalotu du egungo Lakuako gobernuak Europako agintarien aurrean azaldutako kezkaren bidea jarraitzea. Nik uste dut aitzakia besterik ez direla, badagoelako Frantziako estatuaren aldetik Mediterraneorako jokaera bat edo jokaera bat, eta ez Espainiar estatua eta Portugalekin lotura bat izan ahal izateko. EITB-ri egindako adierazpenetan esan du arrazoi politikoa dela estatu frantsesarena, ez duelako benetako loturarik izan nahi Espainiako estatuaren iparralderekin eta Portugalekin, hori Mediterraneoko korridorearen onuda garatzeko kaltegarria izan daitekelakoan. Informazioaren aria. Eta martxoaren 3ko sarraskiaren 50. urteurrenerako ez dirude, posible izango denik, oroimen ekitaldiak Zaramagako Frantzisko Elizan egitea, hori adirazi du Gogorako zuzendari den Alberto Alonso, memoriaren patronatuaren bileraren ostean zaloa. Alberto Alonso azaldu duenez, Eliza barruan urtero jartzen diren jaiotzak lekuz aldatzea hilabeteetan luzatu liteke kontratu berri bat esleitu beharko da eta horregaitik esan du garrantzitsuena ez dela espazioa oraindik irekitzea, baizik eta gizartearen eta biktimen laguntzarekin proiektua martxan jartzea. Baieztatu du dena urteroko aitortza egingo dela, non izango den ez badakite ere.
Martxoak 3 bere omenaldia izango du, bere oroitza, bere aitortza baita ere biktimekeko, eta ez dakigu Eliza barruan egingo dugun, ero beste lekuan, baina egingo dugula hori argi dago. Lakoan egindako bileran adostu dute kanpoko egokitzapen lanak laister hastea. Horraz gain, lantalde bat sortu dute memorialaren edukiak lantzen hasteko, biktimentzat funtsezko pausoa dena. Martxoak 3 elkarteko Nerea Martinezek nabarmendu du, hobedela Eliza huts bat ez irekitzea, baizik eta edukietan aurrera egitea gizarte zibilaren eta biktimen ahotsak pisua izan dezan. Bere hitzetan, hori litzake omenaldirik onena eta berriz ere euren zuzeneko parte hartzea funtsezkoa dela esan du. Guk baino gehiago ez daki inork martxoaren 3 eta martxoaren 3ko borrokaz eta martxoaren 3ko borroka hori islatzeko nola egin daiteke. Orduan guri gustatuko litzaiguken alik eta gehien zehaztu oinarrietan nola beharko luken zentro hori. Bestalde, bileran gogorarekin duten hitzarmena berritzeko bermeak eskatu ditu Martxoak 3 elkarteak. 2024 eta 2025ean 35.000 euroko partidak izan ditu hitzarmenak, baina 2026erako ez dago iragarpenik momentuz. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako merkataritza ganberek osaturiko aliantzak EAEko barne produktu gordina uneko 2 haziko dela kalkulatu du helduden urterako, eta enpresek helduden ikasturtean neurrizko baikortasuna izango dutela ere baieztatu du. Eusko Ganberak Jose Ignacio Zudaireek Bilboko Ganberako presidentearen esku egongo da datozen 2 urteetan, eta erakundeak agiri batean azaldu duenez 730 enpresak erantzun diote udazken honetan egindako perspektiba enpresarialak 2025 azterlanari. Horren arabera, enpresek adierazi dute 2025ean beren jardueraren bilakaera aurreko urtean aurreikusitakoa baino txikiagoa izan dela barne salmentan, esportazioetan eta enpleguan naiz eta saldo positiboari eutsi esportazioetan izan ezek. Eusko Ganberak adierazi du 2026erako aurreikusitako bilakaerari dagokionez, kategoria guztian saldoa 2025erako aurreikusitakoena baino txikiagoa dela, baina era berean saldo positiboari eusten diotela inbertsioetan izan ezek. Eta aipatuko dugu baita ere, agur esango duela Xabier Sagredok BBK Fundazioari, bertan azken hilabetetan zurramurruak izan dira, bere postuarekin zer gertatuko zen, bain zuzen astelenean berretsi da badoala eta asteazkenean ofizial egingo dute. Sagredok berak adierazi duenez, arrazoi profesionalengatik utziko du kargua. Duela 5 egun izan zuen bere azken agerraldi publikoa eta orduan nabarmendu zuen BBK dela Euskal Herriko enpresetan inbertitzaile nagusietakoa 5.200 milioi eurotik gorako zorroarekin. Eta horri esker, datorren urtean 53 milioi euro baino gehiago bideratuko dituela gizarte ekintzara Kutxabanken dibidendua kontuan hartu gabe. Kargua uzteko unea ona da fundazioarentzat. BBKak Kutxabanken akzioen 47% baititu, eta baita Sagredorentzat ere, hainbat enpresa handitako administrazio kontseiluetan leku hartu duelako, besteak beste Iberdrolako kontseilaria da 2016tik, eta berriki Tubacexen ere sartu da. Trapagarangoak 2013an hartu zuen Bizkaiko aurrezki kutxa zarreko presidentetza, eta ordutik ibilbide profesional sendoa eraiki du EAJko Bizkaiburu Batzarreko diruzain izandakoa izanik. Eta garraiolari bat hilda, AP8 autobidean, Irunparean, 2 kamioien arteko istripu batean Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak jakin duenez ez beharra, arratsaldeko 6etan gertatu da, eta zehazki Lapurdirako norantzan, larrialdi zerbitzuak bertaratu dira, baina heriotza bertan egiaraztatu dute. Ondorioz, esango dugu, beste lan istripu bat izan dugula Euskal Herrian, kasu honetan istripu baten ondorioz, garraiolari bat hil eginda, auto istripu batean.
Eta goizeko 8:23 direla nazioartera begira jarri beharra dugu, eta badirudi Ukraina hasi dela onartzen lurraldeak galdu beharko dituela, baina Rusiaren aldarrikapenak mendebaldeko bazkiden laguntzarekin apalduko dituztela ere espero du Zelenskiren gobernuak. Ameriketako Estatu Batuek diote, segurtasun berme onak eskaini dizkiotela Kievi, eta Europar Batasunak berriz 800.000 soldatuz osaturiko nazioarteko bake misio bat proposatu du. Egoi Belategi, egunon? Egunon, Pegi, egunon entzule guztiak, Volodymyr Zelenski Ukrainako presidentea eta Steve Witkoff Estatu Batuetako bidali berezia, egidatutako negoziatzaile Estatu Batuarrak, Berlinen, Alemaniako hiriburuan bildu dira azken orduetan, bigarren egunez jarraian, publikoki harreman onak irudikatzen jarraitu badut ere hainbat iturrik nabarmendu dute, HKBA nagusitzen ari dela Ukrainarren artean Estatu Batuek bere exigentzetako batean ez baitute atzera egiten. Izan ere, Washingtonek jarraitzen du esaten gerrari amaiera emateko, Ukrainak Donbas osoari uko egin beharko diola Errusiaren aldarrikapen nagusetako bat, baina Kieven marra gorri nagusetakoa ere. Edozein kasuta negoziazio honetan irizpide geopolitiko errealistak ari dira gaientzen. Donbas deituriko eremua bi eskualdeko osatzen dute, Lugansk eta Donetsk, lehena erabat okupatuta dute Errusiako tropek. Ukrainak solik Donetskeko azaleraren 20% eusten dio, baina oraindik bere kontrolpean ditu Sloviansk eta Kramatorsk hiri estrategikoak. Era berean, Errusiak Zaporizhia eta Kherson eskualetako zati esanguratsuak militarki okupatuta ditu, eta horietan gutxienez euren esku dagoena mantendu nahi dute. Консультації з американською стороною, і це також дуже важливо. Prentsaren aurrean egindako adierazpenetan ordea, Zelenskik esan du aurrera pauso garrantzitsuak adostu dituztela Estatu Batuetako bitartekariekin batera. Numerous conversations with President Putin of Russia, and I think we're closer now than we have been ever. Donald Trumpek azaldu du berriz, Errusiak kontzesio garrantzitsuak egiteko prest dagoela eta gerra maitzetik inoiz baino gertuago daudela presioa berriz ere Ukrainar aldean jarriz. Negoziazioak ezagutzen dituzten iturriek zabaldu dutenaren arabera, Estatu Batuen asmoa gune ekonomiko aske edo desmilitarizatu bat sortzea litzateke. Gainera, Errusiako armada Sumi, Kharkov eta Dnipropetrovsk eskualdeetan okupatzen dituen eremuetatik erretiratuko litzateke, baina ez besteetatik. Dirudienez, Estatu Batuek eman beharreko segurtasun bermeak Ukrainak neurri hauek onartzearen araberakoak izango lirateke. So we will continue working closely with President Zelensky and President Trump to achieve what we all want, a just and lasting peace that preserves. Eta mai negoziatzailean gero eta alboratuago dagoen Europako Batasunak bere lekua aldarrikatzen jarraitzen du. Batzordeko presidente Ursula von der Leyenek berretsi du urrats positiboak ematen ari direla eta Ukrainara 800.000 soldaduz osatutako nazioarteko bake operatiboa bidaltzea proposatu du Europaren babesarekin. Gaur-gaurkoz Errusiak erabat baztertzen du aukera hori. Eta aipatuko dugu zehazki ere Kaja Kallas Europar Batasuneko goi ordezkari diplomatikoak onartu duela desadostasun berriak daudela estatu kiden baitan izoztuta dituzten Errusiako aktibo ekonomikoen bueltan. Zehazki, Europako banku ezberdinetan Errusiar jatorriko milaka milioi euro dituzte blokatuak, baina hauek Ukrainaren finantzaketara bideratzeko aukerak zatiketa berri bat ekarri du Europar Batasunaren baitan. This is necessary for Ukraine to defend itself. Hain zuzen, aktibo finantziaro hauek Ukrainarentzako ezinbesteak direla esan du Europar Batasunaren izenean Kaja Kallasek, baina onartu du estatukide ugari ez direla bera bezain baikor elementu honekiko. Belgikako bankuetan dago, egun Errusiar diruaren zati handiena eta bertako gobernuak zalantzak jarri ditu diru hori Ukrainari ematearen legezkotasunaren bueltan. Malta, Bulgaria, Italia, Hungaria eta Eslovakia erabat aurka daude. Estatu kideek aktibo horiek mailegu batean esleitzeko aukera eztabaidatuko dute ostegun eta ostiralean, Errusiak egindako kaltengatik ordainduko ez balu gerraren amaieran. Eta Hego Amerikara begira berriz, Venezuelarekiko mehatxua areagotuz, Trinidad eta Tobagok Ameriketako Estatu Batuekiko lankidetza militarrean urrats bat gehiago eman du. Ondorengo asteetan, hegazkin militar Estatu Batuarrak beraien aireportuetatik igarotzea baimendu dute, eta Caracasek uharteko herrialdea gas naturalez hornitzeko negoziaketa
oro moztuz erantzun du. Hala da bai, Venezuelako gobernuak Kamla, Persat, Bisesar, Trinidad eta Tobagoko lehen ministroari egotzi dio bere lurraldea Venezuelari eraso egiteko uztea estatu batuei eta Donald Trumpen gatibu bezala ari dela lan egiten. Zentzu honetan archipelagoa gas naturalez hornitzeko negoziazio guztiak blokeatu dituztela baieztatu du Caracasek. Los últimos días ha sido público, notorio y comunicacional cómo han prestado su territorio para operaciones militares encubiertas que han llevado al asesinato de unos cuantos ciudadanos acusados en ningún tribunal, solo acusados por la opinión. Venezuelako barne ministro Diosdado Cabellok gainera Trinidad eta Tobagoko gobernuari egotzi dio zuzenean parte hartzea estatu batuetako armadak hamarnaka ontziren aurka egindako bombardaketetan ustezko narkotrafikanteak direlakoan. Eta aipatuko dugu baita ere Hondurasen aldiz, zehazki, hauteskunde Kontseilu Nazionalak berretsi duela irregulartasun ugari atzeman dituztela azaroaren 30ko hauteskundetako aktetan eta hauteskundeak bertan bera uzteko aukera ere mahai gainean dela. Era berean, armadaren babesa eskatu du prozesuaren legezkotasuna bermatzeko. Salbuespenezko zenbaketa hasteko beharrezkoak diren baldintzak eragozten dituzten ekintzak mantentzen direla azaldu du aipatu erakundeak. Hain zuzen ere, protesta ezberdinak piztu dira azken egunetan hauteskundeak egin zirenetik 2 aste pasata oraingoz ezelako zehaztu irabazlea Salvador Nasralla edota Tito Asfura izango den biak eskuindarrak. Azken zenbaketaren arabera Asfuraz joan aurretik gutxigatik botuen 40,52arekin. 52arekin bai. Baina baieztatu da milaka aktetan akatsak eta irregulartasunak topatu direla antza denez Donald Trumpen babesa duen Asfuraren alde. Hauteskundeetan 3. postuan gelditu zen Libre Ezkerreko koalizio ofizialista ari da batez ere mobilizatzen hauteskunde hauen legezkotasuna zalantzan jarriz baita hauek errepikatzeko beharra mahai gainean jartzen ere. Eta azkenik aipatu beharra dugu Israel ere epaiketa kontuetan sustatu asmo zuela nazioarteko zigor auzitegian bere gehiegikerien ikerketako oztopatzea. Horretarako zabaldu zuten bide legal nagusienetako bat bertan bera gelditu da. Estatu sionistak jarritako azken helegitea atzera bota du auzitegiak eta Israelek burututako balizko gizateriaren aurkako krimenak ikertzeko eskumena ere baduela berretsi du. Israelen argudio nagusia zen 2023ko urriaren 7tik gatazkak gore egin izanak funtsezko aldaketa ekarri duela gatazkan eta horrek kasuari eragiten diola Israel bere burua defendatzen ibili delako Erromako estatutuaren 18. artikuluaren arabera. Dena den epaien ustez ez dago funtsezko aldaketarik ikerketaren parametroetan jakinarazpen berri bat egitera behartzen duenik. Gainera 2021ean irekitako ikerketak dagoeneko eragiten die 2014ko ekainaren 13tik aurrera egindako gerra krimenei amaiera datarik gabe. Erabakiak gainera indartu egiten ditu Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroaren eta Yoav Gallant defentsa ministro ohiaren aurka 2024ko azaroan emandako atxilotze aginduen oinarri legalak gerra krimenak eta gizateriaren aurkako krimenak egotzita. Nazioarteko zigor auzitegiak Hamaseko 3 buruzagi atxilotzeko ere eskatu zuen garaian, baina Israelgo armadak 3 hil ditu bombardaketetan azken hilabetetan zehar eta aipatzea baita ere azken zenbaketaren arabera 70,675 lagun direla urriaren 7tik Gazan hildakoak Israelen bombardaketen eta erasoen ondorioz pegi. Eskerrik asko goi. Gero arte. Kirol aria naiz irratian. Jonan Sotegi prentxaurrekoa eman du kopako partidaren atarian eta hain zuzen Sergio Francisco eta bere lantaldeari aipamena egin nahi izan dio. Hasi aurretik, hemendik aipamen txiki bat hori ez, besarkada bat emon Sergio eta Josui, hainbeste urtin eurekin gauza asko konpartitzeko aukeri eukiot, asko ikesiot euren gandik eta zuen galderak erantzuten hasi baina aurretik nahi dut hori ez. Hemendik berei besarkada handi bat bialdu eta honen haupa hemendik aurrera. Taldearekin lehen hartu emana erraza izan dela aitortu du, asko ezagunak baititu. Taldi egiz esan, ez dut oin aurkitzen, ez? Taldi aurretik ez dut eta denbora asko gona, hor barrondon jente asko orduan, nitzeko bentzat oso erreza izen da, ez? Talde hortan atzoko egune eta sartzi eta eurekin hor zeta bi zela izen egoti, ez? Eta hori, nire lehenko mezu,
pixkate eurei esan, eurek dizela protagonistak eta realak golutzen behar badau, hori ez, euren esku daula eta euren alderdirik onena erakutsi bidaula, euren rendimento puntuik onena hartu bidaula eta nik uste hori izango dela klabi, ni edo beste dozein entorten danime, azkenin, eurek konsegitzen eurek euren puntu hori atrapeti, hori izango dela klabi gora juteko. Denboraldia amaitu arte jarraituko hotelukeen galdetuta, hause bere erantzuna. Nik uste kluban mezu nahiko argisi zen zala alde horretatik ez. Orduan, nik oso argi duket, hemendik datorren larun batera arte tokako joatela Realeko lehenengo entrenatzaile iziti eta nik uste kluban mezu alde horretatik oso argisi zala eta nik oso argi duketela hori. Eta atsedenerako tarte handirik gabe, gaur bertan abiatuko dira gizonezkoetan kopako final 16renetako partidak. Eibarren eta Realaren txanda izango da gaurko armakinak arratsaldeko 7:00 Elx hartuko dute Ipuruan, ligan dinamika kaskarrean sartuta, kopan zaletuei poz txiki bat ematen aleginduko dira. Bestetik txuri urdinek, Lenseren zelaian jokatuko dute iluntzeko 9:00 dagoeneko Ansotegi lehen taldearen kargu dela entrenatzaile aldaketak ikusi behar eraginik duen, ezertarako ere tarterik izan ez dela Osasunak eta Alabesek asteazkenean egingo dute eta Atletikek ostegunean. Eta azkenik kirol kontuetan ipatu beharra dugu ere, AZeko Euskotren eta Euskolabe ligak Madrilen hasiko direla urten. AZren batzarrak hori eman du jakitera, ligak ekainaren 28an hasiko dira zehazki, Lozoiako Buitrago urtegian. Erlojuaren aurkako estropada batekin, binaka eta 6 luzetara jokatuko da lehiaketa hasteko ohikoa ezen formatuan. 2016az geroztik lehenengo egingo du AZek denboraldiaren hasiera bere ingurune tradizionaletik kanpo. Orduan, Sevillan hasi zen denboraldia, oraingoan berriz Madrilgo erkidegoko iparraldean. Eta goizeko 9:25 gutxi direla kultur kontuak aipatu beharra dauzkau ere, esango dugu 2026ko uztailaren 22tik 26ra gauzatuko dela 71. jazaldia Pat Metheny, Diana Krall, Samara Joy, Marcus Miller eta David Murray izango dira Donostian besteak beste. Mikel Martin, jazaldiko zuzendariak edizio honetako ordainketa programazioaren aurrerapena, ordainpeko programazioaren aurrerapena eskainu du, astelen honetan figura emergenteak emakumeen talentua eta omenaldi bat edo beste azpimarratu ditu zuzendariak 71. edizio honetarako. Samara Joy eta Cecil McLaurin abeslariak izango dira emakumeen ahotsa protagonista izango duten artistetako batzuk. Dagoeneko ohiko bihurtu diren Diane Krall eta Pat Metheny ere izango dira jazaldiko holtzetan eta Miles Davis eta John Coltrane omenezko kontzertuak ere izango dira beraien jaiotzen 100. urteurrenaren aitzakian. Eta aipatuko dugu baita ere, zehazki, abenduaren 20 honetan, Bertso Doinuz astinduko dutela Lakasila 2025. urteko Bizkaiko bertsolari txapelketako finala dela. Eta Arantza Plazak jarriko dio irabazleari txapela eta ondorengo egunetan, gurean, finalisten berri izango dugu kulturaria saioan, gaueko 9:00 eta 4:00 aurrera, eta larun batean Naiz Irratiak, nola ez, zuzenean ere eskainiko du finala, arratsaldeko 4:00 aurrera, Eli Pagola eta Andoni Rekondorekin, zehazki, Eneko Abasolo Abarkas izango dute ere laguntzaile. Gabon kulturzale, gaurkoan ezoiko saioa izango dugu kulturarian aktualitateak alaginduta. Bai, kulturan ere aktualitatea existitzen delako. Abenduaren 20an Kasillan ospatuko da 2025ko Bizkaiko bertso txapelketako finala. Bertan arituko dira kantuan Aitor Bizkarra Ruiz, Aitor Etxebarria Zarraga Gabiola, Gorka Pagona Barraga Agorria, Jon Euria Albizuri, Oiana Bartrarenas, Onintzan Beita Maguregi, Txaber Altu Besarrion Handia eta Xabat Gaiete Beitia Baroa. Haiek dira protagonista nagusiak eta datozen egunotan
haien aldartearen berri izango dugu Amagoia Mujika, Iraitz Mateo eta Maider Jantzi Gara eta Naizeko kazetarien eskutik. Honekin dakizuela. Kulturraria, Naiz Irratian. Estoldetan ondarkinak denetan zure estoldetara behar nauzu ere Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Errepidei daukenez Zaloa, nabarmenduko dugu segituan 63 eta 64 errepideetan dauden oztopo horiek laborarien protestak direla eta Biriatuko bidesaria ere une honetan itxia dago, trafiko ilarak daude, baina Zaloa, gainontzeko errepidei dagokenez bada nabarmentzeko jazueraren bat? AP8an eraginak ditugu Behobiako mugaren itxiera dela eta zuk zeuk begi aipatu bezala 8etan egoera izan da muga itxita eskuineko erraiaren egoera 7 kilometrokotako auto ilarak izan dira. Ezkerreko erregian trafiko arina, baina dena dela, kontu zibili puntu horretatik, edo adi behintzat, puntu horretatik igaro behar izatekotan, eta bestalde aipatuko dugu ere, ohiko autopilaketak ditugula, Bilbo, Barakaldo, Leioa eta Galdakao inguruan pegi. Zehaztuko dugu, 7 tona baino gehiagoko ibilgailu astunek debekatua dutela, Biriatura igarotzea eta honen ondorioz, desbideraketak daude, 636 errepiderantz desbideratuko dituzte kamioi hauek, ondorioz, Irun bueltan, goiz honetan anabasa izango da errepidetan, gogoan izan baita ere, 64 autobidean anabasa dagoela une honetan, bertan laborariek errepidea moztua dutelako dermatosi nodularraren bueltako protesten karietara. Errepideak aipatuta, eguraldiari begiradara eskaini beharra diogu, baina lehenbizi esango dugu temperaturak, negu girokoak dauzkagula une honetan, temperaturarik freskonak Gasteizen une honetan, 8 gradu besterik ez, 9 gradu Maule ala Iruñean, 11 gradu Baionan, 12 Bilbon, eta 13 Donostian. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Eguraldi nahatsiagoa nagusituko zaigu astearte honetan. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta hodei hauek goizpartean hemenka euri pixka bat utziko dute. Hala ere zaparradak irregularki sakabanatuta izango dira eta leku gehienetan ateri utziko dio. Arratsaldean antzeko joerarekin jarraituko dugu, baina euritarako joera zertxoet handiagoa izango da. Zaparradak gehien bat ekialdean botako ditu, Nafarroan, Ipar Euskal Herrian eta Gipuzko ekialdean eta Kantauri Isurialdean momentu batzuetan bizi xamar ere botako du. Haizeak goizean egotik ahul xamar joko du, arratsaldean iparraldetik finkatuko da. Temperatura minimoek bera ingo dute, 4 eta 11 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz antzeko baloretan jarraituko dute, Kantauri Isurialdean 12 eta 14 gradu bitartean, eta Ego Isurian 8 eta 11 gradu bitartean. Temperatura beroenetan freskoenak edo Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Sekretu lizunak aurratu inaldira. Euskotrenek jakinarazten du.
Badator Santo Tomas, zatoz trenez Euskal Nekazal Jaiaz gozatzera eta ahaztu autoa. Informatu ordutegi guztiei buruz webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Nekazaritza ekologikoan argi dugu. Zigilo ekologikoa ofiziala da eta ziurtatzen du produktua benetan zainduta dagoela. Osasuntsua eta naturala, barazkiak lurrean hastea eta ganadua aire zabalean bizitzea da. Hau da logikoa, ekologikoa. Nire erreleboari lur emankorra eta etorkizun hobea eskaini nahi dizkiot. Zuk ere argi baduzu, kontsumitu elikagai ekologikoak. Ekologikoa dena hobetzeko. Informazio gehiago ekolurra.eus. Eusko Jaurlaritzako elikadura, landagarapen, nekazaritza eta arrantza sailak babestuta. Naizen eskutik. No Otherland, euskarazko azpitituluekin. Emanaldi berezia abenduaren 16an arratsaleko 7 Donostiako Tabakaleran. Palestinerekin konpromiso bat eta tabakalerarekin elkarranean. Sarrerak naizeko arpidedunen txokoan eta tabakalera.eus helbidean. Lau eta erdiko Master Laboral Kutxa txapelketak final berria izango du igande honetan. Amaia Aldaik eta Enara Gamindek neurtuko dituzte indarrak Gernikako Santanape pilotalekuan. Bizkaitarren arteko leian, Dimoztarrak bere laugarren txapela bilatuko du Kaiolan, 18 urteko Laukiztarrak falta zaizkion txapel bakanetako bat eskuratzeko borrokatuko duen bitartean. Naiz irratitik ere bertan izango gara, eguerdiko 12etan hasita, Nora Mendizabal pilotaria, Ane Urkiri naizeko zuzendaria, eta nineu Jon Garate ariko gara kontakizun lanetan. Bizi gurekin lauterdiko Master Laboral Kutxako finala, abenduaren 21ean, eguerdiko 12etan, Naiz irratian. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 eta 4 gutxi, heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta astearte goizonetan. Gurekin dauzkagu Mikel Urdangarin eta Eguzki Urteaga, egunon? Egunon. Zer modu zaudete? Ondo. Nazional batak pazientzia pixka bat agortzen du, baina ondo. Lasai. Pentsa, okarragoa izango zela, kamioilaria izango bazina, eta gaurko honetan lapur dira joan beharko bazenu. Bertan aipatu berri dugulako, biriatuko bidesaria itxia dago, eta esango dugu, igande honetan 100 lagun elkartu direla zestoan elkartasun feministagatik auzipeturiko 6 lagunen aldeko elkarretaratzean, aste honetan herriko 6 bizilagun epaituko dituzte integritate moralaren aurkako delitua egotzita, akusatuetako emakumeetako baten bikotekide ohia da, salaketa jarri duena bere izen onari kalte egin diotela argudiatu du, duela urte batzuk indarkeria matxista leporatu ziotelako, Zalba. Asteartean zestoako 6 bizilagun epaituko dituzte derrigortze eta integritate moralaren aurkako delituak egotzita. Duela 7 urteko gertakariak epaituko dira, orduan jarri baitzuen salaketa zestoako gizon batek bere bikotekide ohiaren eta beste 5 herrikideren aurka. Gizonezkoak dio bere integritate morala urratu zutela, indarkeria matxista leporatuta bere aurka egin zutelako bikotekide ohiak eta zestoako mugimendu feministak diote aldiz, bera dela jazarlea. Nola izan genezake konfiantza akusatuen aulkian indarkeria matxistaren biktima eta ez erazotzailea ere eseriko duen sistema judizial batengan? Elkartasuna adierazteagatik 6 herrikidek egoera jasanezinak bizi behar izan duten bitartean, herrian normaltasunez eta impunitate osoz ibili da erazotzailea urte hauetan guztietan. Elkarretaratzea egin dute zestoako foru plazan eta jendetza bildu da 6 herrikidei elkartasuna adirazi eta epaiketa horren aurka egiteko auzipetuak herriko 29 eragileren babesa jaso dute eta tartean dira EAJ eta EH Bildu alderdiek eta baita ELA sindikatua ere. Gehiago jakiteko gurekin dugu, Marga Eizagirre zestoako mugimendu feministako kide, egunon? Egunon. Okerrez banago dagoeneko hasia duzu elkarretaratzea Donostiako epaitegian, hala da? Bai, hemen gaude dano herritarrak bilduta, epaiketa aurrian, eta
Jakin nahi dugu, zer aurre ikusten duzu gaurko epaiketa honetaz? Guk espero dugu gure herrikidea zigorrik gabe irtetzea. Duela hainbat urte zehazki salatutako jazoera baten aurrean gaude, eta jakin nahi dugu, nola hasi zen kasu hau? Lagun batzuk, behaien lagun baten egoera larria ikusi, eta bera beste nazizian, orduan hortikan dator kasu hau. Hor, zehazki, emakumea babestearen baitan, beste hainbat emakume ere salatu dira, koakzio eta integritate moralaren aurkako delituak egotzita. Zer egin izana egozten zaie salatutako pertsona hauei? Desprestigioa eragiteko akosua eta intimidazioa egin izana, eguzte jo hauei. Hor zehazki, salatu duzu ere elkartasunaren aurkako epaiketa dela hau eta justiziak izaera heteropatriarkala duela. Epaiketa aldu bitartean, nolakoa izan da bidea, gonda, zantzurik? Bidea oso gogorra izan da. 8 urte hauetan emakumean bidelagun izaten jarraitu dute, eta horrekin batea, espetxe zigorran mamu sinestezin hau, lepoatzean zutela. Eta gero, ekonomikoki deia, 40.000 euroko fiantzak ordainduta daude, eta oso gogorra. Horre, zehazki, jakineko nuke, ea epaiketara eramango den kexa hau justiziaren izaera heteropatriarkalaz? Ez dugu epaiketara emango, baino kasunek argi eta garbi usteu, sistema judizialan izaera heteropatriarkala, horrengoan ere erazutzailea babestu dula. Jakineko nuke ere, ea beldur ote zareten kasu hau, mugimendu feministaren jardunaren aurkako aurrekari bat bihurtu daitekeelakoan? Bai, akusatuak zigortuak izaten aurrekari bat ezarrikoa, elkartasun feminista kriminalizatuko da, eta berriz ere emakumea bakarrik utziko da. Eta zabaltzen da mezua laguntza eskainiz gero, zure buruare arriskuan jartzen dezula. Eta honetan, emakumezkoa beti bakarrik utzekoa. Xetasun hauekin gedituko gara, Marga Izagirre, mila esker, goizonetan gurean izategatik. Erasko zuei, agur. Ipatuko dugu kasu hau, eta akaso elementu esanguratsua, ere badena esan duena, Izagirrek aipatu digu, pertsona bat lagunduz gero, zure buru ere arriskuan ikusteko aukera ere, egon daitekela jaso dezakela epai honek, jakineko nuke, ea nola ikusten duzuen, hau Mikel zurekin hasiko gara. Uste dute, oso larria dela, ez, gaur gertatzen ari dana, ez? Askotan esaten da, indarkeri matxistari aurre egiteko eta zer esanik ez salaketa bat egiteko, ezinbestekoa dela babesare bat, ezinbestekoa dela nolabait elkartasun feminista azken urteetan izan den bezala, eta uste hor azken urteetan, aurrera urrats nabarmenak eman direla, mugimendu feministak egindako borrokari esker, ordura arte isilpean zeuden errealitate ezberdinak izendatzerakoan, horiek politizatzerakoan, horiek nolabait, kategorizatzekoan, indarkeria matxista bezala, neurri batean, babesare horiek eraikitzerakoan, eta beste, eta uste dut, egin zuen ere, epaiketa honek hori dena jarri nahi duela auzitan, ez? Elkartasun hori kriminalizatu nahi duela, eta elkartasun hori ematerakoan, beldur moduko bat zabaldu nahi duela. Ez askotan esan da, ez? Salatu. Ez, emakumeek indarkeria matxista jasatzen badute, salatu ezatela, ez? Eta askotan, instituzio publikoetatik egiten dira diskurso horiek. Karo, baina hor kontan izan behar da, askotan esan izan du da, ez? Sozialki ere oso zaila dela halako salaketa bat egitea, pertsonalki ez ezik sozialki ere, askotan salaketak berak paradoxa iruditu badakiuke ere, mesfidantza moduko bat sortzen duelako ingurune sozialean, eta honek frogatzen du judizialki eta tartean ekonomikoki ere oso zaila dela, eta are gehiago, hau da, besare horren parte izateak, kasu hontan, ondorio juridiko eta ekonomiko latzak izan ditzakela. Ez da, beraz, uste dut hor dagoela, ez? Auzi honen, larritasuna, hain zuen ere kontraesan horrek frogatzen duela, eta, elkarretaratzetan azpimarratu den bezala, hain zuzen ere, elkartasuna auzitan jartzen ari dan hortan, ezinbestekoa da elkartasun hori biderkatzea, baldin eta aurrekari arriskutsu bat, ezarriko ez bada. Eguzki?
Ez dauzkagu informazio, nik behintzat ez dut informazio askorik jakiteko, kasu hori horri buruz zer gertatu den, dakiguna da 2018an salaketa bat jarri zuela emakume batek, bere bikote ohiak bortizkeri matxista eragin zuelako, eta horren aurrean emakume horrek babesa jaso duela talde feministan partetik, eta horren ondorioz, hor prozedura bat martxan jarri duela gizon horrek, bere izen ona kaltetua zelakoan adierazi duelako, ez? Eta orduan aurtea makinaria judizial bat martxan jartzen da, emakume horiek arriskatzen dute oso zigor larriak jasotzea, zeren jada komentatu izan da 40.000 euroko fidantza ordaindu behar izan dutela jada, eta gero arriskatzen dute 4 edo 5 urteko kartzela zigorra pairatzea, eta horrek esan nahi du azken finean, oso kaltegarria izan daitekeela eta oso ondorio latzak ukan ditzazkela emakume horientzako, ez? Horren atzean argi dagona da sistema judizialak dauzkan joera batzuk, konportamentu batzuk agerian uzten dituela. Horrek pentsarazi dit La Manadaren lehen sententziak zer nolako ez bakarrik ebazpen hartu zuen, esanez ez zela agresioa baizik eta abuso sexuala zela, baina horrez gain plazaratu zuen argumentazioa. Eta horrek izugarrizko sumindura sortu zuen, asaldura sortu zuen, alarma guztiak piztu zituen, herritarren artean, emakumeen artean noski, baita klase politikoan, eta horrek eragin zuen, kode penala aldatu zela, eta hortik aurrera, guztiak agresio sexual bezala agertzen zirela, eta ez zela bereizketa hori egiten abuso eta agresio sexualaren artean, ez? Orduan, iruditzen zait horrek merezi duela ez bakarrik kodigo penala aldatzea, zen hori aldatu da. Beharrezkoa dena da, judikaturan dauden joera batzuk, konportamentu batzuk, balore batzuk, joera batzuk, berrikustea, eta horrek askoz ere lanketa sakonagoa eskatzen du, ez? Argi dagoena da, arreta handiarekin jarraitu beharko dela, epaiketa bera, eta batez ere zer nolako ebazpena hartzen den, zeren horrek, lehen komentatu den bezala, ondorioak dukan ditzazke, zeren hor dagoen arriskua da jurisprudentzia bat sortzearena, eta jurisprudentzia horretan oinarritzeko arriskua dago, hurrengo hilabete edo urteetan egon daitezkeen sententzietan, ez? Beraz, iruditzen zait oso arreta handiarekin jarraitu beharreko kasua dela, eta orduan ikusiko da hurrengo egunetan ze gertatzen den, eta batez ere zer nolako erabakiak hartzen diren, eta erabaki horiek zer nolako ondorioak dituzten. Hor, zehazki baita ere, galdetu dugu, ea epaiketara eramango ote duten justiziaren izaera heteropatriarkalaren bueltako kexua, eta ezakit, nahiko nuke, ea ariketa praktikoa edo imaginazio ariketa egin dezakegun, ze hor epaiketa bat amaitzen denean, akusatuak izaten du, azken hitza hartzeko aukera, baina ikusita panorama hau, ea nork hartzen duen hitza aipatzeko zerbait honi buruz, Mikel? Karo, hori da, ez? Nolabait, auzi honek implizituki eta esplizituki zabaltzen duen mezua hori da, ez? Aurretik jada salaketa bat jartzea zaila balin bazen, edo elkartasun hori agertzea ez balin bazen erresa, mendik aurrera zer, ez? Baldin eta horrek, sekulako ondorio juridiko eta ekonomikoak izan baditzazke, ez? Hori da, nolabait implizituki eta esplizituki zabaltzen den mezua, eta hor dago nik uste dut arriskua, ez? Eta hor, epaitegiak aipatzen dira, alde batetik zinbestean, lehen aipatuen bezala horri heldu behartzaio, eta gero hor bigarren interpelazio bat ere egonda, oharretan eta uste dut horri ere aintzatakotzat hartzekoa dela, ez? Eintzuen ere, ez heteropatriarkatua aipatu balen, askotan aipatzen da, ez? Izeberjaren punta dela, ez? Askotan aipagai izaten ditugun indarkeria matxistak, baina hori dena, izotzmendiaren punta hori, izotzmendi oso batek sostengatzen duela, eta azaroaren 25 hain zuten ere azpimarratu zen, eta behin eta berriz mahai gainean jarri zen, gizonen arteko konplizitate sare horiek, ezinbesteko sostengua direla, ondoren, izotzmendiaren punta diren indarkeria matxista kasu horiek egon daitezen, ez? Eta kaso gizonezko bezala ere uste, eta hain ere hor ere jarri beharko genukela fokua, eta hor ere badaukagula zer pentsatua, ez? Hemen ere aipatzen zen, ez? Aitzun ere, eraldaketa juridiko eta sozial bat egon dadin, gaur-gaurkoz esate baterako erasotzailea herrian impunitate osoz dabilela, ustez, bere izen ona kaltetua izan balin bada ere,
eta horretarako ezinbestekoa direla anaidia harreman hoiedanak eta konplizitate sare hoiedanak. Ez beraz, nola problematizatu ditzazkegun, bat, epaitegietan garatzen den jardun hori, zalantza izpirik gabe, baina baita sozialki eta gizarteko esparru ezberdinetan, indarkeria hori sostengatu eta edo hori gauzatu alizateko baldintza sozialak sortzen dituzten harreman eta konplizitate sare horiek denak. Ez uste hor, deno daukagula etxeko lan handi bat, eta horre ere eragin behar dela. Euski? Bai, argi dagoena da, arazoa eta gizon eta emakumeen arteko berdintasunen problematika askoz ere sakonagoa dela, eta hor, daude, hainbat ikerketak eginak direnak, bai, etxe barruan gizon eta emakumeen arteko lanen eta arduren banaketa, zaintzari loturiko ezberdintasunak, lan merkatuan ikusten da emakumeak, naiz eta kalifikazio tasa altuagoa izan, langabezi tasa altuago dutela, prekarietate tasa altuago dutela, soldata arrakala oraindik ere esanguratsua dela, Espainiar estatuan emakumeak gizonezkoak baino 21% gutxiago kobratzen dute, funtzio publikoan diferentzia hori 1,1koa da, baina bestela ikusten dugu izugarrizko diferentziak daudela, espazio publikoan, politikagintzan, komunikabideetan, emakumeen presentzia txikiagoa da, eta orduan argi dagoena da, alarma sozial handiena pizten duena bortizkeri matxista eta agresio sexualak direla, logikoa den bezala, baina hori kokatu behar da testuinguru zabalago batean, ikusi da azken hamarkadetan aurrera pausoak eman direla, batez ere frankismoarekin alderatuta, hori ez da zaila ere ikusita zein zen abia puntua, baina horrekin batera ikusten da ere mugimendu feminista indartsu dagola, generazio berriak eta emakume gazteak inoiz baino enpoderatuagoak direla, eta inoiz baino argiago dutela azken finean zein den zein dira beren eskubideak, zein den beren duintasuna, eta zein diren beren integritatea besteko euskaten eskubide osoak, eta hori traduzitzen da, bai mobilizazioetan, bai diskursoetan, bai konportamentuetan, eta horrek hainbat gizonengan sortu dezake desorientazio puntu bat, eta bortizkeri matxista da modu bat berriz ere dominazio maskulinoa ezartzeko. Orduan, hori da formarik argiena, bortitzena, asaldura handiena sortzen duela, baina horren atzean, Mikelek esan duen bezala, badaude beste mikroagresio batzuk edo eta ezberdintasun batzuk, zeintzuk eremu guztiak ikutzen dituen eta zeintzuk landu behar dira. Azkeneko ordukei begira ere jarri beharra dugu, goizeko 9 dira eta. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9 dira, azken ordukoei jarraiki esango dugu, laborarien protestak auto ilara luzeak eragin ditu AP8 autobidean, Biriatun zehazki autobidearen eskuin erreila itxia da une honetan, eta dagoeneko 9 kilometroko autoilarak dauzkagu, Lapurdiranzko norantzan, goizeko 8 itxi egin dute, Biriatuko bidesaria 7,5 tonatik gorako ibilgailuen eta honen ondorioz bertan geldirik daude kamioi hauek edota Gipuzkoarantz Irunenantz zehazki desbideratzen dabiltza auto hauek azken ordukoak nabarmentzakoak eta egunaren ondik norakoak ere aipatu nahi ditugu. Lander Martínez, egunon. Egunon bai, aipatzen ari ginen bezala, Zestoako 6 bizilagunen aurkako epaiketa hasi da gaur Donostian elkartasun feminista erakusteagatik 9 hasi berria epaiketa eta 3 egun irautea aurreikusten da. Ekintzaile desberdinek kontzentrazioak egingo dituzte epaitegiaren aurrean auziak irauten duen bitartean. Bestalde, Iridia Giza Eskubideen Defentsarako Zentroaren agerraldia egingo dute Nafarroako Parlamentuko Funtzio Publiko eta Justizia Batzordean polizia kontrolerako mekanismo independenteak txosten aurkezteko.
Txosten horretan polizia gainbegiratzeko nazioarteko ereduak aztertzen dira eta Espainiako estatuan nola aplika daitezkeen proposatzen da. Nazio Batuek behin eta berriz egindako ohartarazpenen eta giza eskubideen Europako auzitegiak ikerketa egokirik ez egiteagatik ezarritako kondenen aurrean. Bestalde, OPA herri plataformaren kontzentrazioa egingo dute osasun zentro eta murrizketak salatzeko. Atzo egin zuten eta gaur Groseko ambulatorioan egingo dute. 12etan izango da. Bestalde, sindikatuen gehiengoak deituta presoen aldeko mobilizazioak egingo dira Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan goizeko 12etatik aurrera. Elkarretaratzea deitu dute ere ELA eta LAB sindikatuek Iruñean euskaraz lan egin eta bizitzeko eskubidea bermatu euskararik gabe kalitatezko zerbitzu publikorik ez lelopean. Eta sindikatuek eta patronalak lehen hitzarmen sektoriala sinatuko dute Arabako egoitza pribatuetarako. Honekin jarraituz, bien bitartean Gipuzkoako erresidentzietako langileak greban daude, prentsaurrekoa eta elkarretaratzea deitu dituzte. Eta arratsaldean Eusko Jaurlaritzak 75 entitate publiko eta pribatuk euskararen erabilera areagotzeko lana aitortuko du. Gasteizen 6etan izango da. Kulturari begira, Pantxoak eta Peiok 2026erako bira iragarriko dute Bilboko kafe antzokian goizeko 10:30 eta ordu berean San Telmo Museoaren 2026ko programazioaren aurkezpena egingo da. Bukatzen joateko Guggenheim Urdaibaik arratsaldean emango du hartutako erabakiaren berri, 6:30. Ados, horretan, azken horretan nabarmenduko dugu hain zuzen, gaurko honetan, Guggenheim Museoaren patronatua delakoa bilduko delako eta bertan ezinbestekoa den erabaki hartu beharko dute. Urdaibaiko Guggenheim Museoa eraiki ala ez, badirudi proiektua bertan bera uztearen alde egingo dutela patronatuaren gehiengoak zaloa. Bai, alaxe da, patronatua delako patronatu hori osatzen dute besteak beste, De Solomon R. Guggenheim Fundazionek, Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak. Galdetu izan zaienean, implikatutako agente gehienek zur hitz egin izan dute eta entzute prozesua amaitu arte itxarotea eskatu izan dute. Busturialdea Urdaibai eskualdeko herritarren artean egindako entzute prozesu aktibo honek ere eragina izan du. Uztailean eman zieten lehen emaitzak prozesua burutu zuen Agirre lehendakaria zentruak. Azken erabakia gaur arratsaldean hartuko dute Bilboko Guggenheim Museoan egingo den bileran. Patronatuaren aurrean museoaren proiektua oraingoz bertan bera uzteko planteamendua egingo dela eta gehiengoak erabaki hori babestuko duela espero da. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko konturik? Gaur goizetik errepidea autopilaketak ditugu Irunen Baionako norantzan momentu honetan esan dezakegu 9 kilometrotako autopilaketak direla eta esperotako autopilaketak dira, izan ere, Biriatuko mugaren itxiera dela eta Beobiako mugaren itxiera dela eta parkatu bidekik dagoeneko goizetik ere abisua jaurtita izan du egoera 8:00 hause izan da muga itxita. Eskuinako erraiaren egoera esan bezala 9 kilometrotako autopilaketak ezkerreko erraian trafiko arina dena dela oharrak eta aholkuak kamioiei aholkatzen zaie hortik ez zirkulatzeko eta ibilgailu arinei arretaz gidatzeko eta alden denean AP8 ez erabiltzeko. Eguraldiaren ondik norakoak ere jasoko ditugu. Iker Ibarluzea. Eguraldi nahatsiagoa nagusituko zaigu astearte honetan. Goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta hodei hauek goizpartean anemenka euri pixka bat utziko dute. Hala ere zaparradak irregularki sakabanatuta izango dira eta leku gehienetan ateri utziko dio. Arratsaldean antzeko joerarekin jarraituko dugu, baina euritarako joera zertxoetan handiago izango da. Zaparradak gehien bat ekialdean botako ditu, Nafarroan, Ipar Euskal Herrian eta Gipuzko ekialdean, eta Kantauriar isurialdean momentu batzuetan bizi xamar ere botako du. Haizeak goizean egotik ahul xamar joko du, arratsaldean iparraldetik finkatuko da, temperatura minimoek bera ingo dute, 4 eta 11 gradu bitartean errendituko dira, maximoek aldiz antzeko baloretan jarraituko dute, Kantauriar isurialdean 12 eta 14 gradu bitartean, eta Ego isurian 8 eta 11 gradu bitartean, temperatura beroenetan freskoenak edo Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Gabonetan Bizkaiko artisautza erosi eta oparitu. Gabonart, egurra, loreak, larrua, jostailuak, beira eta abar.
Bilboko Areatzako kaian, abenduaren 12tik urtarrilaren 5era, goizez eta arratsaldez. Informazio gehiago gabonart.blogspot.comen. Antolatzailea Arbaso, Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin. Zure sukaldea praktikoagoa eta funtzionalagoa izatea nahi duzu? Anima zaitez orain aldatzera Alkaingo profesional taldearen eskutik. Aholkularitza emango baitizute eta dena antolatuko baitute diseinutik instalaziora. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Azken joerak eta konponbideak zure sukalde berriarekin asma dezazun. Bai, Alkainen. Naizen eskutik. No Otherland, euskarazko azpitituluekin. Emanaldi berezia abenduaren 16an arratsaleko 7 Donostiako Tabakaleran. Palestinerekin konpromisio bat eta tabakalerarekin elkarlanean. Sarrerak naizeko arpidedunen txokoan eta tabakalera.eu helbidean. Lau eta erdiko Master Laboral Kutxa txapelketak final berria izango du igande honetan. Amaia Aldaik eta Enara Gamindek neurtuko dituzte indarrak Gernikako Santanape pilotalekuan. Bizkaitarren arteko leian, Dimoztarrak bere laugarren txapela bilatuko du Kaiolan, 18 urteko laukiztarrak falta zaizkion txapel bakanetako bat eskuratzeko borrokatuko duen bitartean. Naiz irratitik ere bertan izango gara, eguerdiko 12etan hasita, Nora Mendizabal pilotaria, Ane Urkiri naizeko zuzendaria, eta nineu Jon Garate ariko gara kontakizun lanetan. Bizi gurekin lauterdiko Master Laboral Kutxako finala, abenduaren 21ean, eguerdiko 12etan, Naiz irratian. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, Naiz irratian. Goizeko 9 eta 10 aipatzen genbiltzan gaurkoa, abenduak 16, egun aski garrantzitsua izango dela Urdaibaiko etorkizunarentzat. Azken hilabete eta urte hauetan, bolo-bolo izan dugu, ea bertan museo bat eraikiko zen ala ez, Guggenheim Urdaibai Stop plataformak ere, hor ibili da lan eta badirudi azken hitza gaurkoan eskainiko dutela, zehazki patronatuaren bilera aurre ikusi dagoelako, Solomon Guggenheim Fundazioak, Eusko Jaurlaritzak edota Bizkaiko Foru Aldundiak bilkura izango dute. Hemen aferari buruz galdetu genion azkena izan zen, Leixuri Arrizabalaga, Bizkaiko kultura eta euskara foru diputatua eta aipatu zuen itxaron behar zela. Itxaroteko orduak besterik ez dira falta eta jakin nahi dugu, zuek nola ikusten duzuen, ze aurreratua dagona da edo eta batez ere EITB-ren partetik jakintzena izan zen, ez diela etorkizuna izango duenik museo eta balitekela bertan bera geldituko dela. Guzkizuk hau nola ikusten zu? Litekeena hori bera da, kontutan izan da, zer nolako oposizioa sortu duen bertako herritarren artean, baita ere, aktore sozioekonomiko eta ekologisten partetik, horren entzuketa prozesu bat martxan jarri zen, Agirre Zenterrek entzuketa prozesu hori aurrera eman zuen, eta badirudi, hor, jarrera kritikoak nagusitu zirela, eta ikusirik, azken finean ez dagoela adostasunik, ez dagoela konsensurik, baina egia da ere, Bilboko Guggenheima sortu zelarik ere, ez dagoela adostasunik, ez zera konsensurik, eta lata guziz ere proiektu aurrera eman zutela, badirudi bertan bera utziko dela, ez? Ikusteke dago, azken finean patronatuak zer nolako erabaki hartzen duen, izan daiteke definitiboki bertan bera uztea, edo provisionalki egoera aldatu bitartean eta giroa lasaitu bitartean, ez? Baina ikusteke dago azken finean zer nolako erabaki hartuko den. Nik uste dut, pixkanaka frogatzen ari dana dela, Urdaibai
ko proiekturi geldiarazteko antolatu diren herri ekimen ezberdinek mahai gainean jarri dutena, eta da ekologikoki, sozialki, ekonomikoki eta esango dugu administratiboki ere bidera ezina zela proiektu hori, ez? Eta zentzu hortan, uste badala sekulako mobilizazioak egin dira, askotan hitz egiten da, ez? TINA, terisno alternatibo hori hiltzatuta geratu dela zentzu komunean, alako mobilizazioek frogatzen dute, mobilizazioiek zerbaitetarako balio dutela, ez? Eta pixkanaka, hasiera batean zentzu gabeak ziruditen, ez? Eta betikoen, pankarteroen, leloak ziruditen batesi horiek pixkanaka zentzu komune egin direla, eta pixkanaka agintari politiko beraiek ere bere egin behar izan dituztela, ez? Hemen egon dira tartean beraien arteko talkak ere, gogoan izan dezagun, Urkullu lehendakaria zenean, 2 urteko epe hori ezarri zuela, eta Pradales eta Bizkaiko, sare politiko, ekonomiko horretanak etengabe azpimarratzen zuela Urdaibaiko proiektu hori kostala kosta egin egingo zela. Eta orain dela urte bete eskaz, Pradales berak esaten zuen berak inauguratu nahiko lukeela Guggenheim Urdaibai proiektua bera, ez? Hori esan da uste, garaipen hori edo herri mobilizazioari esker lortu dan garaipen hori ikusi beharko da, baina hori aukera bezala plantatu behar dela eta aurrera begira planteatu behar dela, ez? Zertarako alde batetik hainbat auzi lantzeko, uste dut, Guggenheim Urdaibairen aitzakian, mai gainean jarri direla korapilo ugari, trantsizio sozioekologikoaren auzia bera, baina baita ere tokian toki zernolako garapen sozioekonomikoa eta zernolako eredu sozioekonomikoa garatu behar den, eta beste alde batetik uste dut honek balio ezakela proiektu estrategikoak berpentsatzeko, ez? Agirre Lehendakari Center fundazioak entzuketa prozesu bat egin du, eta horra esate baterako argita garbi atera zen, gehiengo oso zabal batek eta oso transversal batek etzuela ontzat jotzen proiektu, ez? Akaso eredu hori baliagarria izan daiteke, mahai gainean ditugun beste zenbait proiektu estrategiko ere balantzeko, ez? Adibidez, HTA bera etortzen zait, baina baita, ez, badirudielako bestela, ez? Proiektu bat martxan jartzen dugu eta ondoren galdetzen dugu, akaso urrenkerak ezberdina izan behar du, ez? Akaso aurretik asmatu behar da, bestelako gobernantza eredu bat garatuko balin bada aurretik egin beharko dira entzuketa prozesu horiek eta hortik abiatuta egitasmo horiek planteatu beharko dira. Baina uste zentzu hortan, aukera bezala planteatu behar dela eta honek balio behar duela, ez soilik Guggenheim Urdaibai proiektua gelditzeko, baizik eta bestelako eredu bat pentsatzeko, bai gobernantzari dagokiona eta baita eredu sozioekonomikoari dagokionan ere. Baipatu zu abiadura handiko tren hori geroxerako utziko dugu, gaurko aipagaietako bat ere badelako, baina agenda errepasatuz eta zuek zehaztasunez jakin dezazuen, gaur arratsaldeko 6:00 prentsaurrekoa izango da, Bilboko Guggenheim Museoan, zehazki, patronatuaren bilkura horren ostean eta edabiden aurrera irtengo dira, zehazki Elisabete Etxanobe, Bizkaiko foru diputatua, baita ere, Ibone Bengoetxea, Eusko Jaurlaritzako kultura sailburua eta Miren Arzailuz Guggenheim Museoko zuzendaria. Dagoeneko goizeko 9:00 eta 16:00 dira, eta aurrera egin beharra dugu, zehazki, aipatu beharra dugu, Oporrak Bakean programak Tindufeko kanpamenduetatik abiatu duela, urte honetako Oporrak Bakean harrera kanpaina, urte berezia izango da urtengoa, 50 urte betetzen baitira Espainiar Estatuak Saharar herria utzi zuela eta kanpaina zein errefuxiatuen kanpalekuetako egoeraren berri izateko gurekin da Josu Etxaburu, Ondarroako Jala elkarteko kide. Egunon, Josu? Egunon, bai. Aurtengo Oporrak Bakean Tindufetik hasi duzuen izan zinaten berriki, 50 urte ere badira Saharar herriaren erbeste aldiaz, nabari da urte horrena bertan? Nabari da eta oso gainera. Gogoan izan behar dugu duela gutxi ere beste ebazpen bat ere izan dela, eta hor bolo-bolo batipate Marokok bere gaine hartu duela, eta gainera ospatu ere alako neurrian, ez da? Bertako jai nazional ere bihurtu dute egun hori, balizko autonomia hori, eta bertan somatzen dena da 50 urtetako exilio eta martxa beltz horren ondorioz, inork ezin diola herri bati zer izan nahi duen inposatu. Eta herri sahararrak eta saharauiek ez dute onartuko inolako
autonomiarik, eurek nahi dutena da, eta behin eta berriro esan digute gainera, eta justu azkenengo gunean, presidentearekin berarekin egoteko aukera izan gendun elkartasunez, elkartasun bidai hauetan joan ginean hainbat eta hainbatek, eta eurek tinko diraute, eta gainera eskatzen ari dirana da, behin eta berriro hor mairatu diren ebazpen hoiei jaramon egitea, eta behingoz deskolonizazio prozesu hori, eta Espainia potentzia administratzaile izaki, erabakitzeko eskubidea euren esku ustea, eta autodeterminazio eskubidea gauzatzea, erregisa dagokiena egiten eta bideratzen joan daitezen. Beraz, atzera pausurik ez da ikusten, eta gainera hortan jarraituko dute. Zuek ere zehazki keinu berezia egin duzue, 50 urtez gure ateak zabalik izango da leloa. Jakin nahi dugu, aurtengo Oporrak Bakean programaren helburua zein izango den, zenbat familia behar dituzuen eta zenbat aur ekarri asmo duzuen? Zenbat familia beharko genituzkeen aldien eta gehienak. Hemen badago kanpalekuetara joan den edo bertako irudiek ikusi dituen edo nork jakin badaki umez blai dago dela kanpalekuak. Gogoratu behar da, 50 urtetik berako belaunaldi oso bat bertan jaioa dala eta lurra lapurtu diote, etorkizuna lapurtu nahi diete, ez dute lortuko, eta ume hainbat egon da, deialdia da, hainbat eta zenbat eta familia gehiago lortu, hainbat eta hobeto. Gogoratu behar da, uztaila eta abuztua 50 gradutik gorako temperaturak egiten dituela. Bertan ez dagoela bizitzerik bertan. Jamadan desertuan bizi dira, Argeliako desertuan, eta egin dutena mirestu eta goraipatu behar den neurrian, justu Oporrak Bakeanen aurtengo abiatzea ere bertatik izatea niretzako pertsonalki oso hunkigarria izan zen, nik uste ezin dugula marko hobeagorik aurkitu. Bertan bai zeuden familia biologikoak euren seme-alabak, ona bidaltzeko autua hartzen dutenak, bertan zeuden gurera etortzen diren aurrak, bertan zeuden bertako agintariak, nik uste ezin dugula leku hobeagorik asmatu, benetan aldarrikatzeko Oporrak Bakean programa bat ez litzatekeela existitu behar, horrek esango nahiko lukelako konfliktoa, eurek duten konflikto politikoa behin betirako konpondu dela, ezta? Beraz, ez dugu erromantizatu behar eskanpalekuak, ez bertako bizitza, ez bertako arratsalde iluntze marabilloso horiek, ez zeru izarratuak. Egin behar duguna da bat euren aldamenean borroka hortan lagun izan, eta guri dagokigunez euren ahotsa ona ekarri, eta animatu familiak Oporrak Bakean programa hortan aur bat hartu dezaten 2 hilabeteko mesede egingo dielako, bai aurrei eta bai arnasgune izango delako hango familientzat ere. Piskat, irudi bat ere egiteko datu zehatz bat eskatzea gustatuko litzaidake, gaur egun Tindufeko kanpaleku hauetan zenbat lagun bizi dira? 200.000 lagun inguru. Nik uste ez direla itxiko, zaila da jakitea baita ere, izaeraz nomadak dira, eta 5 wilaietan zabalduta daude, wilaia bakitza probintzi bat izango litzateken hortan gero herri, 6-7 herri osatutakoak, baina 200.000 lagun bizi dira jamadan 50 urte luzez, exiliokoak diranak, gogorra da, egoera gogorra da eta ulergarria da, gainera sarritan esaten dugu gerra batek beste gerra batzuk tapatu egiten dituela, ezta? Baina mesede eskasa ingo genioke herri sahararreri eta saharauiei euren borroka sastuko bagina. Egia da, eguna joan eguna etorri telebistan Gazaren sarraskia eta genozidioa ikusten ari garela, baina nik azpimarratuko nuke saharauiekin, herri sahararrarekin egiten ari dana isildutako genozidio badala. Jendea hiltzen ari da. Jendea hiltzen ari da bertan, eta
nik uste oraindik ez dugula horren kontzientziarik hartu. Eta ona litzateke kontzientzia hori ere, kontzientzia horretaz jabetzea. Diot genozidio isila eta isildua dala, hainbat interes politiko, ekonomiko, eta oso estatu boteretsuak daudelako isildu nahian, zer gertatzen ari dan. Inork ez dio, inori lur bat kentzen aberatsa espada, lur hori. Eta Mendebaldeko Sahara, eta hori eurentzat momentu honetan desgrazia da, lur aberatsa da. Eta horregatik nahi du Marokok, Mendebaldeko Sahara. Eurek amesten dute eta gainera borrokan jarraitzen dute, eta guk ere eurekin batera, aurtengo urteko bidai hori, ea azkena izan den, eta urrengoa, hain zuzen ere, eurek esaten diguten moduan, ea berriro elkartzen garen, baina Mendebaldeko Saharan, gure etxeetan, eta betiko moduan eskertuak eta beso zabalik hartuko zaituztegu. 200.000 lagun, bizi dira 50 urtez, Argeliako desertuan. Hain zuzen, aipatzen zenuen, zazki, 50 urte azpiko generazio bat badela etorkizuna lapurtu dietena, baina zentzu horretan, talde horri dagokionez ere, desplazatuak diren einan, pentsatzen dut, arazo eta oztopo administratibo ezberdinak izango dituztela, aurrak esaterako bera, pasaporteak eta alakoak, noski, errefuxiatuak diren einan, Euskal Herri iraltzeko, baina bertan ere, bertan bizitzeko, ze naziotasun edo ze paper daukate, edo, justu, tindufen, kanpaleko hauetan daudelako. Esango nuke bertan preso bizi dirala. Eta horregatik, herri bati lurrak entzen zaionean, lurrak entzen zaio. Baina ez da bakarrik lurra. Da aurrera egiteko gaitasuna. Da garatzeko gaitasuna. Da izateko gaitasuna. Eta etorkizuna lapurtu nahian dabiltzala diogunean, justu hori da. Hain zuzen ere, bertan daude, eta bertan jarraitu beharra dute. Hori da zoritxarra, duten zoritxarra. Eta hor sortzen dira, hainbat galdera, hainbat hausnarketa, hainbat gogoeta, ez? Ze justu, gainera, badago belaunaldi bat, oso ondo prestatuta dagoen belaunaldi bat. Eta gainera badago belaunaldi bat, errelebu hartzeko prest dagoena, ez? Garai batean, Frente Polisarioko buruak izan diranak, lideratu dutenak, ez? 50 urtetan oraindik orain Marokorekin borrokan eta gudan ari diran batzuk, eta justu horrelako elementuak eman behar dira. Eman behar dira kanpalekuetan, jende gazteari, gure ustez behintzat, paso eman behar zaie, eta gero ikusi garapen guzti horrek nora garamatzan, ezta? Eta bitartean, oporrak bakean moduko ekimen batek, lagundu baino ez du egiten, bide lagun izaten, edo janari bilketa batek, edota abenduan gogoratu behar da 28an, atera ginala forondatik hegazkin oso bat, baina urrengo egunean noaindik Nafarroatik beste hegazkin oso bat atera zala. Beraz, horrek ere adierazten du Euskal Herria eta herri saharraren arteko elkartasun zubi hori sendo jarraitzen duela, lanean ari garela eta eure gainera biziki eskertzen dute, batipat gainera, Euskalduna garela eta Euskal Herritik gatozela adierazi bezain pronto laster bere izten dute batzuk eta besteen arteko harreman hori, ez da. Ez da erreza, ez da errezan bizitzea. Eta gainera sentimentu kontrajarriak behintzat nigan sortzen ditu. Alde batetik bada joaten garenean bertan egon beharra eta borroka horri tinko utzi beharra eta bide lagun izan beharra, baina ni badakit gero hegazkin badaukadala zai, 7 egun igaro eta gero onantza bueltatzeko. Eta nik badakit bertara sartzeko arazo gehiagirik ez dudala izango Argeliako bisatua lortu eskero. Eurek ordea ez dute aukera hori. Eta oporrak bakean programa hau garatzeko, bai behar izaten dugu baita ere Argeliako gobernuaren laguntza, azken batean Argeliako gobernuak
ematen dizkie pasaporte kolektibo edo bizatu kolektiboak aurroiek guregana etor daitezen, ezta? Programa komplejua da, baina komplejua bezain ederra dela esango nukenik, eta gainera egin beharreko programa bada. Horregatik, ez dakit, barnetik animatuko nituzkenik. Familiak haurzaharar bat hartzera, azken batean ez da bakarrik laguntza bat eskaintzen dugula da, borroka baten aldeko autua egiten dugula, eta bide lagun izate hori eurek asko eskertzen dute. Eta hor, gazte bati, harrera egin nahiko balio hemen entzuleren batek, zer egin beharko luke? Nik uste errezena dela inguruan izango da elkarteren bat edo beste, hor Sahararen aldeko harremana duena eta berarekin kontaktuan jartzea, edo bestela oporrak bakean jartzen badu hor edozein bilatzailetan aurkituko gaitu, eta bertan kontaktu batzuk eta telefono batzuk egon badaude. Eta hortik aurrera nik beti eta galdetzen digutenean eta zer behar da, harrera familia izateko beti izan du gogoa eta konpromisoa. Eta hortik aurrera gauzak asko zerrezago egiten dira. Eta baita ere azpimarratu nahiko nuke norbait animatzen bada behintzat bide hau egitera, gainera sarritan pentsatzen dugu gu ari garela zerbait eskaintzen. Jasotzen dugun asko da. Eta jasotzen duguna da, ni beti esaten dut bertara joaten izanean, bueltatzen naizela nire lehentasunak reseteatuta, ez? Hau da, benetan zer dan garrantzitsua, benetan zer da merezi duena, eta benetan zer dan asalekoa dana, eta baztergarria dana era bat, ez da. Orduan, bizka bat egoera horretan agertu izan dira, eta beti errepikatzen dut gainera, Espainiak sekula ez duela herri sahararra ulertu. Ez du ulertu 53. probintzia tzat hartu zuenean, herri izaera izan da eta herri bat izan da, ez du jakin deskolonizatzen eta autodeterminazio eskubidea bermatzen herri sahararrari, eta ez daki momentu honetan eta ez da jakiten ari irtenbide duin bat ematen potentzia administratzailea izaki herri sahararraren nahi eta grina horri. Eta hasieran aipatu dudan moduan herri sahararrak ez du nahi autonomia bat Marokoren menpe bizitzeko. Herri sahararrak nahi duena da eta hori aldarrikatzen ari dira. Eta nik uste azpimarratu behar dana baita ere, bolo-bolo ibilidan ebazpen horretan erdizka esan dira gauzak. Ebazpen hortan oraindik jarraitzen du herri saharraren autodeterminazio eskubidea azpimarratzen. Beraz, begiratu dieza jogun ebazpenari bere osotasunean, ze bestela geratzen zaiguna da, ideia bat, baina bakarrik atal bati dagokiona. Eta eurek esaten ari dirana da, begira, orain arte eman diren ebazpen guztiak eta bar, horretan oinarrituta, guk autodeterminazio eskubidea garatu nahi dugu. Bestela, Minursok zer egiten duan. Ze Minurs hori ere urtebeteko beste garapen bat. Minurso sortua zan erreferendumaren inguruko oinarri guztiak jartzen joan dadin eta hori gauzatu zedin. Ematen du bagabiltzala erabatera edo bestera, baina eurek argi dute zein den, eurek jarritu duten bidea eta euren bandera zein den. Eta bandera eurena baino ez da. Ez dute onartuko. Horre, Minurso misioa berare aipatu zen, arriskuan edo egongo zela, kaso, sustatuz gero autonomiaren aukera hori, Minurso alboratu eko zelako, joango zelako, ez dakit, horren aukerak nola ikusten dituzu? Kezkaz? Nik uste euren iritzia dela Minurso hor da bilela, baina ez duela zer egiten. Ze azken batean, Minursoren helburua baldin bada autodeterminazio eskubidea gauzatzeko urratsak ematen joatea eta bar, hori da bere mandatua, eta hori da egin beharko lukeena. Hortik harago Minursoren funtzioa bertan ez da gehiegi ikusten, bai? Baina gertatzen da hor gabiltzala, ez da? Alde batetik politikoki
gainera hainbat estatuk, ez? Alde egin dutenean autonomiaren, balizko autonomia horren alde egin dutenean, baina beste alde batetik Minurso hori beste urtebeteko lusapen bat eman diote. Esan duzu, bueno, zer da hau, ezta? Zer da hau? Eurek erabatera izan edo bestera izan, batzuren laguntzarekin izan edo bestearen laguntzarekin izan, argi dute norabidea, jakin badakite bidea estela erreza, jakin badakite gainera, oporrak bakean edo janari bilketa edo egiten diren ekimen guztiak beharrezkoak dirala. Ze momentu honetan ere azpimarratu behar den beste elementua da, elikadura arazo handi badagoela kanpalekuetan. Euneko eunean ezin dute bermatu. Bertan bizi diren saharauien elikadura orekatu bat. Eta horregatik lehen aipatzen nuenean genozidio isila eta isilpetuta dagoen genozidio bat, eta hiltzen ari dela jendea, horri lotzen nintzaion. Kontuz, ze bestela ematen du, saharauiak eta kanpalekuetan bizi dira eta baina arazo larriak daude, oinarrizko arazoak daude bertan, eta horren kontzientzia sakona hartu beharko genuke herri gisa eta euskal herritar gisa. Adi, egongo era, bertan gertatzen denaz, eta baita oporrak bakean programaz, Josu Etxaburu, Ondarroako Jala Elkarteko kidea, mila eskarko izanetan gurera harturatzegatik. Eskerrik asko zuei eta entzuten ari dan edonori, behintzat harrera familia izateko deia lusatu, gauza eharra da, beharrezkoa da, eta seguruenik harrera familia den orok daki zer nolako mesede egin dion ume horri eta aldi berean baita ere hango familia biologikoari. Ez dezagun astu Saharar herria eta saharauien egoera, konstiente izan gaitezen eta urte luzeetan erakutsi izan duen moduan herri honek, jarraitu dezagun herri saharar eta saharauien aldamenean, euren borroka argi dagoelako zein den, eta eurek eutxiko diotelako borroka horri, eta beti amesten dugulako urrengo bilera Mendebaldeko Saharan, eta Tajlako ur bazterrean gustora pasatuko dugula elkartzen garen egun hori. Bala, izan bedi, eskerrik asko Josu. Eskerrik asko zuei. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eus helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Amabiak puntuan entzule ongetorri Naiz Irratian informazioaren ariaren 2. edizioan zaudea. Gauzak gertatu ahala jarraitzeko orduro eskaintzen ditu Naiz Irratiak albiste boletinak. Eguerdiko 12 aurrera informazioaren ariaren 2. edizioa Oinatz Aizpururen eskutik. Ondoren berriz ere jendez betetzen poliziak ustu egin du. Plaza ikusten ari naizenez gainezka dago, baina hori Peli kontatuko dugu. Peli, kaixo, egunon berriz ere. Egunon Inatz, egunon entzuleak hain zuzen. Astelenetik ostiralera eguerdiko 12 informazioaren ariaren 2. edizioa. Naiz Irratia. Informazioaren aria. Goizeko 10:25 gutxi eta aipatuko dugu elkarrizketan zehaztutako elementu esanguratsu hori, hor nola zehazki proposatu den Marokorekiko Marokoren autonomia estatutu bilakatzea, Saharar Mendebaldea, eta hor badela baita ere garaiko
nazio batuen erakundeko garaiko xedapen horiek autodeterminazio eskubidea aldarrikatuz, eta zakit, neko nuke, jakin, ea zer nola ikusten duzuen afera Mikel zurekin hasiko era. Bai, lehen Josuke ipatu du, ezta? Horre, Marokok erabateko garaipen bezala ospatu zuen, segituan etxafoak bota zituen, baina, esan behar dana da, segurtasun kontseiluko urriko ebazpen hori, esan dezagun, ambiguoa dela, ez? Eta denetarako, aukera ematen dura alde batetik egia da, ez? Marokok bere autonomia proposamen hori jasotzen dela, hasiera batean Trumpek nahi zuen negoziaketarako marko bakar gisa hori ezartzea, baina ondoren Errusiak jakin badak egun bezala betorako eskubidea dute hor dauden herrialde guztik, eta nolabait Errusiak esan zuen hori ez zuela onartuko, eta azkenean aukera posible bezala jaso da Marokoren autonomia proposamen hori, ez? Bada aurrera urrats bat Marokoren partetik, jakin badakigu aurra ari direla, ez? Aleginetan terrenoa pixkanaka irabazteko, baina ez dute garaipen osori lortu. Eta beste alde batetik, Josuke aipatu den bezala, ebazpen horretan jasotzen da esplizituki Saharar herriaren autodeterminazio eskubidea, eta baita ere nolabait urtebetez luzatzen da, urtebeteko luzapena ematen zaio, aurretik egin diren ebazpen ezberdinei. Beraz esan dezakegu ebazpen ambiguo bat dela, eta nolabait borrokak irekita jarraitzen duela. Ez dagoela behin betiko barkatu garaipenik. Eta gero hor badago beste elementu bat, eta pixkat jagoen nazio artea hasi garenean izketan, uste dudana zentrala izan behar dena, eta da, erabakitzeko eskubidea, ez? Hasieran aipatu da, gaur egun eskalada militarraz hitz egiten da, lehia geopolitikoaz, potentzia ezberdin arteko lehia horretaz, eta uste dut, erabakitzeko eskubidea ezinbesteko printzipio izan daitekela, eta izan behar duela mundu ordena berri horren osaketan, ez? Eta hor, hainbat kasu etortzen zaizkit, ez? Palestinaren kasu etortzen zait, Saharako kasu etortzen zait, baina este baterako Latinoamerika hartzen balin badegu, eta orain dela gutxi Trumpek berak eta Trumpen administrazioak mahai gainean jarri berri duen segurtasun estrategia eta praktika kontuan izaten balin baditugu, Venezuela zari garela edo Latinoamerika zari garela, erabakitzeko eskubidea zentrala da, edo zer esanik ez, bestelako Europa bat erekiko balin bada, edo Estatu Espainoleko korapilo erraldoi horri aurre ingo balin bazaio, eta Euskal Herria, Katalunia, Galizia eta beste aintzat hartuko balin badira, usteet, ez askotan liura moduko bat sortzen duela geopolitikak eta potentzia handien arteko elkarrizketak eta beste, baina printzipio hori, printzipio gidari bat izan behar dela, eta hori etengabe presente izan behar degula, herriak aztuko ez balin baditugu. Aguzki? Gogoratu behar da, nazio batuak hartutako ebazpena baino lehenago aldaketa bat egon dela, hainbat Europar estaduen artean, eta horien artean jokatzen dira lehenengo Espainia, eta ero frantses estadua, ez? Duela 50 urte Espainiak mendebaldeko Sahara utzi zuenetik, geroztik, nazio batuek hainbat ebazpen hartu dituzte, esanez, deskolonizatu beharreko herria dela, eta autodeterminazio eskubidea aitortzen zion, eta epe bat eman zion eragile ezberdinei, eta bereziki Marokori, antolatu zezan autodeterminazio eskubide hori, eta hori gauzatu zedin, etzen aurrea posorik eman, besteak beste, estatu ezberdinak ez dutelako nahi Marokorekin asarretu, eta gero Maroko lan diplomatiko bat egin du, eta horren ondorioz, adostu du lehenengo Espainiar estatuarekin, eta Pedro Sánchezen jarrera aipatu behar da gai horretan, zeren historikoki neutraltasun posizio bat mantendu zuen Espainiar estatuak, eta Pedro Sánchezen momentu determinatu batean, Marokorekin dauzkan harremanak hobetze aldera, besteak beste harreman ekonomikoak daudelako, eta batez ere migrazioaren kontrolari loturiko problematika zentrala zen enean, erabakitzen du, azken finean, Marokoko posizionamentuetara hurbiltzea, eta esatea, azken finean, mendebaldeko Sahara autonomia bat izango litzatekeela Marokoren estatuaren baitan. Eta berrikiago ikusi da, nola frantses estatuak ere antzeko postura bat hartu duen. Horrek, eragin du, besteak beste, Frantzia eta Algeriaren arteko harreman diplomatikoak asko kaltetu direla, zen gogoratu den bezala Tindufeko mekapamentua Algerian dago, eta Algeriak historikoki beti babestu egin du Frente Polisarioa,
eta babestu egin du Mendebaldeko Sahararen independentzia bera, ez? Eta horrek eragin du harremanak asko gaiztotu direla Frantzia eta Algeriaren artean, horretu behar da, 1972an lortu zuela Algeriak independentzia, eta geroztik harremanak oso konplexuak eta gatazkatsuak izan direla, herri kolonizatzaile eta kolonizatuaren artean, ez? Algeria eta Frantziaren artean. Orduan, hor ikusten duguna da, berrikitan Nazio Batuak hartu duten ebazpena kokatzen da testuinguru horretan. Non, azken finean, interes estatalen izenean, Frantziak eta Espainiak erabaki duten lerrokatzea Marokoren posizionamentuekin, eta horrek izugarrizko kaltea egiten diola Frente Polisarioari, Mendebaldeko Saharar herriari, eta bertan bizi diren herritarrei. Eta hor ikusten ari da, azken finean, aurrak direla, beste oso kaltetuak, oso biztanleri gaztea da, generazio berri oso bat dago, etorkizun bat lortu nahi duena, eta gaur egun etorkizun nahiko iluna dirudi ikusita estatuak zer nolako posizionamentuak hartu dituzten. Mikel, horre Txaguruk aipatzen zuen termino bat, genozidio isila, ezakit, zer esango zenukan iboriz? Bueno, genozidio isil eta isilpetu asko ditugula, ez? Usteet, zentzu hortan, Palestinako genozidio hori mugarri bat izan daitekela, hain zuzen ere, bat Palestinakoa bera salatzeko, eta beste alde batetik, bestela, isilpean edo erdi normalizatuta zeuden bestelako egoera ezberdinak ere azaleratzeko, eta hori edanak mahai gainean jartzeko. Ez uste hor alegin hori egin beharko genukela. Ez? Eta Saharar herriari dagokionean, beraiek ere ez, irakurri izan ditut artikulu ezberdinak, eta aipatzen dute arrisku bat edo badagoela, ez? Ja, 50 urte dira, mende erdi bat da, okupazio egoera nabari batean, eta kanpalekuetan bertan ere, basete baterako argindarra jada eraman zutela, eta beste, eta hor nolabait normalizatzeko arriskua, ez? Egoera hori, normaltzat jotzeko arriskua, beste jende askok hori besterik ez duelako ezagutu, ez? Baina lehen aipatu den bezala, oinarrizko arazoak badaude, badago baita ere, nolabait hor transmisio oso potente bat eginda, eta badago konpromiso bat, eta uste dut, bain zuten ere, ezin, eta hori dela erronkatako bat, ez? Ez normalizatzea egoera hori, eta hor tartean, Estatu Espainolari ere, uste kontuak eskatu bertzaizkiola, ez? Ofizialki Estatu administratzailea Estatu Espainola da oraindik orain, kontuan izan bartegula orain dela 50 urteko okupazioan bertan ere, nolabait berari zegozkion ardurei muzin egin ziela, eta horregatik hain zuen ere, albidetu zala Marokok Mendebaldeko Saharar herriaren 80% okerez banago okupatzea, eta gaur egun Algerian daude, lehen esan den bezala, 200,000 Saharar inguru kanpalekuetan, espetxe erraldoi batean, eta uste dut hain zuen ere hori dela erronka. Ez da zentzu hortan uste dut hori, ez? Palestinako genozidioaren bueltan sortzen ari den elkartasun uolde herritar hori esango dugu, baliatu behar dela hain zuzen ere, fokua bestelako genozidio eta sarraskiz berdinetan ere jartzeko, eta nolabait gaur egunez ikusten dugu gerra geroz eta gehiago ari dela bilakatzen ez salbuespeneko zerbait, eta normalitatearen parte, mundu ordena ezartzeko bitarteko kasi nagusietako bat gisa ezarri nahi dutela, bereziki Amerikako Estatu Batuek eta bere endekapen prozesu horri aurre egin alizateko, eta horren aurrean ezinbestekoa da sarraski horiek azaleratzea, eta ezinbestekoa lehen esan duan bezala, nik uste erabakitzeko eskubidea, Euskal Herrian hain zentzuzkoa dirudien printzipio hori, garan askotan esaten da, eskubide oro pertsona ororentzat. Horri lotuta, herrien erabakitzeko eskubide, hain zentzuzkoa den hori, nolabait printzipio gidari bezala, behin eta berriz azpimarratzea. Goizeko 10 gutxi pasata, esango dugu, mendeurren erdia ere beteko dela martxoren 3ko sarraskiaz, ez dirudi posible izango denik Zaramagako San Francisco Elizan omenaldiak egin alizatea, hala azaldu du gogorako zuzendari Alberto Alonsok memorialaren patronatuaren bileraren ostean.
Alberto Alonso azaldu duenez, Eliza barruan urtero jartzen diren jaiotzak leku zaldatzea hilebeteetan luza daiteke kontratu berri bat esleitu beharko delako. Horregaitek esan du garrantzitsuena ez dela espazioa oraindik irekitzea, baizik eta gizartearen eta biktimen laguntzarekin proiektua martxan jartzea. Baieztatu du dena den urteroko aitortza egingo dela, non izango den ez badakite ere. Martxoak 3 bere omenaldia izango du, bere oroitza, bere aitortza baita ere biktimekeko, eta ez dakigu Eliza barruan egingo dugun, ero beste lekuan, baina egingo dugula hori argi dago. Lakuan egindako bileran adostu dute kanpoko egokitzapen lanak laizter hastea. Horrez gain, lantalde bat sortu dute memorialaren edukia lantzen hasteko, biktimentzako funtsezko pausoa. Martxoak 3 elkarteko Nerea Martinezek nabarmendu du, hobedela Eliza huts bat ez irekitzea, baizik eta edukietan aurrera egitea gizarte zibilaren eta biktimen ahotsak pisua izan dezan. Bere hitzetan hori litzateke omenaldirik onena eta berriz ere euren zuzeneko parte hartzea funtsezkoa dela esan du. Bestalde bileran gogorarekin duten hitzarmena berritzeko bermeak eskatu ditu Martxoak 3 elkarteak. 2024 eta 2025 35.000 euroko partidak izan ditu hitzarmenak, baina 2026rako ez dago iragarpenik momentuz. Nerea Martinez, Martxoak 3 elkarteko kidea dugu gurekin, egunon? Bai, kaixo, egunon. Nola joan da fundazioaren bilera? Bueno, behintzat jaso genuen, genituen inkognita askoz, gai ordena jasotzen dugu eta ez daukagu argi zeren inguruan hitz egiten duten, ez baita gai orden hori gurekin lantzen aurretik, ez? Eta guk pasaren ostegunean izan genuen bileran, ezin egona zegoen gure asanbladako kideen artean, ez genikielako hitzarmenaren edo gure lan partaidetzaren eta aholkularitza hori nola bideratuko zen, ez geneukan bermerik horren inguruan, eta horregatik bidali genuen prentsa hor bat esanez, guri bermeak eman ezean, gure lekua patronatoan ez zegoela. Ez genuela argi ikusten parte hartzea berme hori ez bazegoen, ezta. Eta, hala adierazi genien, eta behintzat atzoko patronatoan, lortu genituen, datu batzuk, orain arte ez genekienak, nola bidariatuko da edukien, nola erabekiko dira edukiak, eta hori lan batzorde batzuk sortuko direla, eta alde horretatik informazioa jaso genuen. Baina, eske gu gaude ja pizka bat, pazientzia galtzen prozesu honetan, izan ere 5 urte daramatzagu memorialaren kontuarekin sinatu zenetik intentzio protokoloa, eta ez da inongo aurrerapen eraginkorrik eman oraindik, ez? Eta, honek agerian jartzen du gure ustez, zein izan den azken urteetan proiektu honetan egon den borondate politikoa. Eta guk espero dugu, hemendik aurrera lantalde teknikoago hauekin, ja pizkat erabaki politikoak pizka bat teknikoi emanez, horrela ja benetan aurrerapenak ematen diren proiektuan. Hor zehazki, alarma gorriaren berri izan genuen pasaden astean, aurre ikusi zela, memorialaren fundazioa bera ustea, ez da halakorik egon, eta horretarako atzoko albista behintzat bada ezin dela orain arteko hitzarmena luzatu, baina laguntzak iragarri dituela. Ez dakit, zer zehaztu zen honi buruz atzoko bileran? Beste proposamen bat luzatu digute, proposamen bat luzatuko dute, zeinetan jasoko den printzipioz guk aldarrikatzen dugun parteatzea edo aholkularitza eta lankidetza hori jasoko den. Eta, ostegun honetan daukagu gure asanblada horretara eramango dugu gogorak egindako proposamen bat eta erantzun bat emango dugu horren inguruan. Guk argi utzi nahi duguna da, proiektu hau gure parte hartze nabarmenik gabe ez daukala inolako zentzurik. Ari garitz egiten Martxoak 3an gertatutakoa eislatuko duen, eta ez hori bakarrik, hori baina zabalagoa, testuingurua, zer gertatu zen aurretik, eta hori guztia kontatzeko guk ja badaukagu lan handia eginda, Martxoak 3 eta Memoria Gara elkarteok. Eta esaten ari ganena da, egindako lan hori kontutan hartua izan behar dela, eta zentro hau eraikitzeko ardatza izan behar duela.
Horre, jakine dugu ere, horre zehazki, azken hitzarmen horretan ere, aurrekusi zirela lan batzuk, eta jakine dugu 50. urte honetarako nolako lanetan daude bi elkartetako kideak. Eurrengo urtera begira, gure ideia da jarraitzea, orain arte egiten egon garen lanarekin, ze horren zabala da, azkenean biktimei eta 50 urtez hor lanean egon direnei elkarrizketak egitera adibidez, eta bere testigantzak jasotzea, hori oraindik egin beharra dago. Badaukagu pendiente ere zenbat artxibo historiko bizitatzen jarraitzea, hemen artxibo historiko diocesano adibidez, Pirala Erostegikoa, Arabako eta Santzelsobioko artxibategiak, eta gero egin behar dugu ere bai, hori jarraitu inbenteriatzen, liburuak, aldizkariak, komikiak, novela grafikoak, Martxoak 3-ren inguruan lan hitz egiten dutenak, eta hori aipatutako aurretik testigantzak eta objektuak jarraitzea jasotzen. Eta, lan potoloa izango da, memorialaren honen eraikuntzan, aholkularitza prozesu hori egitea. Piskat, ikusita, denbora luze honetan, zuen jarduna Zarago instituzioekin izan diren gorabera guzti hauetan, ezakit, simplifikatu litzateke guztia esanez arazoen edota iturburu ere badela Martxoak 3ko sarraskiarekiko dagoen ikuskera? Pues ez nuke jakingo hori denik. Egia da, zuk esaten duzunarekin lotuta, 50 urte hauetan, egondan estrategia izan dara ahazturaren eta instituzioen abandonoaren estrategia potentea, ezta? Eta egia da, azkenengo urteetan instituzioek ematen ari direla pausuak, baina esan beharra dago ematen ari diren pausu guzti horiek direla herriaren presioagatik. Orduan, gauza da, guk nahi dugula, ahalik eta duinena izatea memorial hori biktimontzat, eta ez dugula onartuko edonolako memoriala. Adi beraz izango gara, eta izango gara ere, Gasteizen, heldu den urteko Martxoaren 3an. Nerea Martinez Aramburu Zabala, Martxoak 3 elkarteko kidea. Eskerrik asko gurean izategatik. Eskerrik asko zuei. Partekatu nahi dugu, aipagai hau, gure analisi mailan eta jakin nahi dut, ea nola ikusten duzuen elementu hain garrantzitsu hau, Martxoak 3arekiko, sarraski honekiko zer nolako ikuspuntua dagoen, nola bizi izan den, badirela jazoera batzuk, badutenak bere kutsu ideologikoa, noski horrek ere, gaurkotasunera ekarriaz ere, eragina badu, eta ezakit, honen bueltan sortzen diren eztabaida eta kalapita guztiak, Mikel? Karo, honen arazoa da, arazoak akotxarten diot, trantsizio eredugarriaren errelatori dana hankaz gora, edo hauzitan behintzat jartzen duela, ez? Gogoan izan behar dugu, orain dela 50 urte betetzear direla barkatu, 1976an, ez? Gertatu zirela Martxoaren 3ko hilketa horiek, Franco hil berritan, nolabait transakzio operazio betean zeudenean, ez? Eta hor gertatu ziren San Ferminetako Germán Rodríguezen kasua, eta beste 10 eta 100 kasu, ez? Nun estaduak indarkeriaren bitartez ezarri nahi izan zuen, trantsizio ditutako trantsakzio dalako eraldaketa hori, ez? Eta nik uste horrexegatik hain zuzen, nolabait Martxoaren 3ko auziak errelato hori hankaz gora, edo behintzat auzitan jartzen duelako, nolabait instituzio beraiek ere ikusten dugu, errezelo handia dituztela, eta lehen abandonoa aipatu da, etengabe, urratsak ematen balin badituzte ere, direla nolabait, lehen aipatzen zuen bezala, Martxoaren 3ko elkarteko, memorialeko, elkarteko kideak aipatzen zuen bezala, nolabait, herri bultzada horri erantzunez, eta nolabait, kasi izango dugu, ez dakit, bultzada horiei erantzunez, baina ez beraien iniziatiba propioz, ez? Eta hor dago nik uste arazoa, ez? Nik uste oso larria dela, horren biktima izan diren
kide ezberdinek eta elkarte ezberdinek beraien aitortzarako bultzaka ibili beharra bera, hau da, uste dut, estatuak bere gain hartu behar dituela badagozkione erantzukizunak, ikusi dugu orain dela gutxi esate baterako Gernikako bombardeak eta narira, ez da? Erregeak, hain zuen ere, Frankok zuzenean jarri zuen Juan Carlosen semeak berak, nolabait, Alemaniako presidentearen atzean nola gontzen isilik, eta uste Estado Espainolak ezin duela isilik jarraitu, berari dagozkion erantzukizun horiek danak bere gaine hartzerakoan, ez? Beraz, uste orain badairu diez, atzuko bileran, zenbait elementu atera zirela, ikusi beharko da, osteguneko bileran ze valorazio egiten duten, baina uste, hain zuen ere, aitortzarako bultzaka ibili beharrean, estatuak eta estatu erakunde guztiek bere gain hartu behar dituztela dagozkien erantzukizunak. Eguzki, zure azken hitzartzerekin itxiko dugu analisi maila. Argi dagoena da, ia 50 urte pasa direla, lehen azpimarratu den bezala memorialaren proiektu hori abiatu zenetik jada 5 urte pasa direla, eta bendikan ez da ikusten tunelaren bukaera, eta hitzarmen bat sinatu zuten alderdi memorialistek eta Gogorak, eta horrek albidetu du Julián Díaz de Agote historialariak 187 elkarrizketa egin izana, biktima horiekin, lekukoekin, eragile nagusiekin, artxibo batzuk ere arakatzeko aukera izan du, eta orduan duela 50 urte gertatu zenaren inguruan informazio eta xehetasun gehiago edukitzeko, ez? Baina Mikelak esan duen bezala, argi dagoena da, hor ikusten da, erakundeen partetik, instituzioen partetik, ez da hola jarrera proaktiborik, bultzadaka dihardutela, beti dira oztopoak nagusi, eta bitartean denbora aurrera doa, gertakizun horiek bizi izan zituzten pertsonak pixkanaka zartzen doaz, eta testigantza zuzen eman dezaketen pertsonak pixkanaka ere desagertzen joango dira, eta ritmo honetan ez dirudi memorial horrek argi ikusiko duenik azkar, ez? Eta gero kontua da, zer nolako memoria garatzen den, zer nolako edapena egiten den, San Francisco Elizan hor izango da museo delako bat, baina hortik haratago ere, museo horretatik kanpora ere atera barko da, dura 50 urte gertatu zen hori, generazio berriek horren ezagutza ukan dezaten, eta horren jakitun izan daitezen, eta iruditzen zait, horren inguruan ikusten da, Espainiar estatuari eta Espainiar instituzioek, esango nuke ere Hego Euskal Herriko hainbat alderdi eta erakundeen partetik ere, ez dela proaktibitate handirik ikusten, eta beti daude oztopoak da transferentziakin bezala, ez? Osea, beti dago arazo administratibo bat, finantziero bat, eta azkenean aitzaki bilakatzen dira aurrera pauso handinaiak ez daitezen emanak izan, baina argi dagoena da memoria hori berreskuratzea funtsezko elementua da. Bentsen, utziko dugu analisi maila gaur-gaurkoz eta esango dugu, gaurkoa ere badugula, zehazki urte honetako azkenekoa, urrengoa topatzen garenean 2026 urtea izango da, beraz, Eguzki eta Mikel, zorionak eta urte berrian zuei ere. Berdin. Gabonak basta eta urte berrian. Goizeko 10 dira eta azken ordukoei jarraiki esan beharra dugu. Nekazarien protestek autopilak eta luzeak eragin dituzte AP8 autobidean Biriatun segurtasun sailak jakitera eman duenez. AP8 autobideko eskuin erreila kamioez lepo dago autoilarekin 10 kilometro ingurukoak jada Baionarako norantzan. Lander Martínez, egunon. Egunon bai, iturriek adierazi dutenez, kamioiak oso poliki pasatzen ari dira autoilara luzeak eraginez. Frantziar autoritateak Biriatuko peajean 7.500 kilotik orako kamioien sarrera edozein momentutan mugatu dezakela gogorarazi dute. Asteren eguerdian A63an egin zuten bezala. Egoera honen aurrean alden heinean AP8 ekiditea gomendagarria da. Mobilizazioek autopilaketak eragin dituzte ere asteburu honetan A64an dermatosi nodularraren aurrean Frantziar estatuak hartu neurriei erantzunez egindako protestetan.
Eta martxoaren 3ko sarraskiaren 50. urteurrenerako ez dirudi posible izango denik Zaramagako San Francisco elizan omenaldi ekitaldiak egitea. Hala adierazi du Gogorako zuzendari Alberto Alonsok memorialaren patronatuaren bileraren ostean. Alberto Alonsok azaldu duenez, eliza barruan urtero jartzen diren jaiotzak lekuz aldatzea hilabetetan luzaliteke, kontratu berri bat esleitu beharko da eta horregatik esan du garrantzitsuena ez dela espazioa oraindik irekitzea, baizik eta gizartearen eta biktimen laguntzarekin proiektuan martxan jartzea. Baieztatu du dena den urteroko aitortza egingo dela, non izango den ez badakite ere. Martxoak 3 bere omenaldia izango du, bere oroitza, bere aitortza baita ere biktimekeko, eta ez dakigu eliza barruan egingo dugun, ero beste lekuan, baina egingo dugula hori argi dago. Lakuak egindako bileran adostu dute kanpoko egokitzapen lanak laster hastea. Horrez gain lantalde bat sortu dute memorialaren edukiak lantzen hasteko, biktimentzat funtsezko pausoa. Martxoak 3 elkarteko Nerea Martinezek nabarmendu du hobe dela eliza huts bat ez irekitzea, baizik eta edukietan aurrera egitea, gizarte zibilaren eta biktimen ahotsak pixua izan dezan. Bere hitzetan hori litzateke omenaldirik orena eta berriz ere euren zuzeneko parte hartzea funtsezkoa dela esan du. Guk baino gehiago ez daki inork martxoaren 3az eta martxoaren 3ko borrokaz eta martxoaren 3ko borroka hori islatzeko nola egin daiteke. Orduan guri gustatuko litzaiguken alik eta gehien zehaztu oinarrietan nola beharko luken zentro hori. Bestalde bileran gogorarekin duten hitzarmena berritzeko bermeak eskatu ditu martxoak 3 elkarteak 2024an eta 2025an 35.000 euroko partidak izan ditu hitzarmenak, baina 2026erako ez dago iragarpenik momentuz. Eta nazioartean badirudi Ukraina hasi dela onartzen lurraldeak galdu beharko dituela, baina Errusiaren aldarrikapenak mendebaldeko bazkideen laguntzaz apalduko dituztela espero du Zelenskiren gobernuak. Ameriketako estatu batuek dio bestalde segurtasun berme onak eskaini dizkiotela Kievi, eta Europar Batasunak berriz 800.000 soldaduz osatutako nazioarteko bake misio bat proposatu du. Volodymyr Zelenski Ukrainako presidentea eta Steve Witkoff Ameriketako estatu batuetako bidali bereziak gidadutako negoziatzaile estatu batuarrak Berlinen bildu dira azken orduetan, bigarren egunez jarraian, publikoki harreman onak irudikatzen jarraitu badut ere, hainbat iturek nabarmendu dute atxekabea nagusitzen ari dela Ukrainarren artean. Ameriketako estatu batuek bere exigentzietako batean ez baitu atzera egiten. Izan ere, Washingtonek jarraitzen du esaten gerrari amaiera emateko Ukrainak Donbas osoari uko egin beharko diola. Errusiaren aldarrikapen nagusietako bat, baina eta Kieven marra gorria da hori. Edozein kasutan, negoziazio honetan irizpide geopolitiko errealistak ari dira gaientzen. Donbas deituriko eremua bi eskualdek osatzen dute, Lugansk eta Donetsk. Lena erabat okupatuta dute Errusiako tropek, Ukrainak soilik Donetskeko azaleraren 20% eusten dio, baina oraindik bere kontrolpean ditu Sloviansk eta Kramatorsk hiri estrategikoak. Era berean Errusiak Zaporizhia eta Kherson eskualdeetako zati esanguratsuak militarki okupatu ditu, eta horietan gutxienez euren dagoena mantendu nahi dute. Консультації з американською стороною, і це також дуже важлива розмова. Це такий центр Берлін. Prentsaren aurrean egindako adierazpenetan ordea, Zelenskik esan du aurrera pauso garrantzitsuak adostu dituztela Ameriketako estatu batuetako bitartikariekin batera. Donald Trumpek azaldu du berriz, Errusiak kontzesio garrantzitsua egiteko prest dagoela eta gerra amaitzetik inoiz baino gertuago daudela, presioa berriz ere Ukrainar aldean jarriz. Negoziazioak ezagutzen dituzten iturriek zabaldu dutenaren arabera, Ameriketako estatu batuen asmoa gune ekonomiko aske edo desmilitarizatu bat sortzea litzateke. Gainera, Errusiako armada, Sumi, Yarkov, Dniprovsk eskualdetan okupatzen dituen eremuetatik erretiratuko litzateke, baina ez bestetatik. Dirudienez, Ameriketako estatu batuek eman beharreko segurtasun bermeak Ukrainak neurri hauek onartzearen araberakoak izango dira. So we will continue working closely with President Zelensky and President Trump to achieve what we all Era amai negoziatzailean gero, eta alborotatuagoa dagoen Europar Batasunak bere leku aldarrikatzen jarraitzen du. Batzordeko presidente Ursula von der Leyenek berretsi du urrats positiboak ematen ari direla eta Ukrainera 800.000 soldaduz osatutako nazioarteko bake operatiboa bidaltzea proposatu du Europaren babesarekin. Gaur gaurkoz, Errusiak erabat baztertzen du aukera hori. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian.
Eta informazio praktikoari begira ipatu dizuegu boletin honen hasiera, baina autopilaketak daude AP8ko 0 kilometroan Irunen Baionako norantzan. Errepide hau ekiditea gomendagarria da. Eguraldiaren berri Iker Ibarluzeak emango digu. Eguraldi nahatsiagoa nagusituko zaigu astearte honetan. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira eta hodei hauek goizpartean han-hemenka euri pixka bat utziko dute. Hala ere zaparradak irregularki sakabanatuta izango dira eta leku gehienetan ateri utziko dio. Arratsaldean antzeko joerarekin jarraituko dugu, baina euritarako joera zertxoet handiago izango da. Zaparradak gehien bat ekialdean botako ditu, Nafarroan, Ipar Euskal Herrian eta Gipuzko ekialdean eta Kantauri Arixurialdean momentu batzuetan bizi xamar ere botako du. Haizeak goizean egotik ahul xamar joko du, arratsaldean iparraldetik finkatuko da. Temperatura minimoek bera ingo dute, 4 eta 11 gradu bitartean errendituko dira. Maximoek aldiz antzeko baloretan jarraituko dute, Kantauri Arixurialdean 12 eta 14 gradu bitartean, eta Ego Isurian 8 eta 11 gradu bitartean, temperatura beroenetan freskoenak edo Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Eskerrik asko, Lander. Gero arte. Eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, Inigo Asunsio eta Goiuri Ezeiza, egunon? Egunon. Egunon, Pili. Bueno, jakina dugu, nolako kontuak aipatuko dituzu gaurkoan? Gauz asko dugu. Azteko atzo etzigun denbora eman puri-purian tartea. Aurri guzten genuen eta... Gai asko landu genituen eta telesai eta pelikulen inguruan aritzeko, ez genuela tarterik izango aurre ikusi genuen eta halaxe izan zen beraz gaur izango dugu tarte hori. Bestetik Iker Iriarte etorriko da gurera, okerez banago, gaurkoan ere, hautsak arrotzera inogo. Bai, EITB maratoiaren inguruan eta orokorrean telebista edo hainbat edabide eta korporazioetan egiten diren nolaiteko zuritze hoien inguruan ariko zaigu, eta izango dugu hortzera astindua, eta Askabide Klinikako Naroa Iturrirekin ere ariko gara, Goiuri. Bai, badakizue, Gasteizko zigor arloko lehenengo zenbakiko epaitegiak esan duela, akusatuak otoitze egiteko soilik elkartu zirela, modu baketxoan elkartzen zirela, eta epaiak haien alde egin du, eta guk hitz egin nahi dugu, Askabideko kidea den Naroarekin gai honen inguruan. Badi, egongo era orduan, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Pili. Eta gure partetik besterik ez, jateko tenore aldu zaigu. Ondo izan, aio! Naiz irratia.